Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo entzule maite, ongi etorri bigarren kafera eta egunon guztioi, bereziki Jon izena duzuen entzuleoi. Egunon, edo, Saminan lagun, 1928ko urriaren 21, hau da gaurko egunez, bere semeari kalean euskaraz Jontxu deitzegatik, 500 peztago isuna jaso zuelako Jose Mariskal Arana herritarrak. Bai, antza denez, kutsu separatistadun izenak erabiltzeak frankismoarekiko gaitzespena eta desobedientzia ari adierazten zuela aurpegiratu zion areetako komandante militarrak. Idatzi ditzutaz, dinondo zaudela, Oslon bizizarela oraina, ara eskondu zinela, San Antoniotan polera bidean, laino artean, biamora du maldan, gora. Aipa ditzagun bada, gaurko gertakariekin lotura duten Jon guztiak. Hasteko Jon Beizegi Ugalde, 1911ko gaurko egunez jaioa. Euskal idazle izan zen, Eusko Gogoa, Mexikotik Eusko Deia, Alderdi, Eibar eta Olerti agerkarietan argitaratu zuena. Gainera, zenbait idazleren lanak itzuli zituen ingelesetik euskarara. Beste Jon bat, Jon Andoni Goikoetxea Lasa gaurko egunez jaio zen duela 60 urte. 1985 eta 1989 urteen artean futbolaria izan zen Goiko bezala ezaguna. Osasuna, Reala, Barcelona eta Atletiken aritutakoa. Eta beste Jon bat, John Thomas Scopes, 1970ko urriaren 21 zendu zena. Irakaslea izan zen Daytonen Tennessee'n. 1925ko maiatzaren 5ean, Tennesseeko Butler Acten aurka egin eta evoluzioaren teoria eskolan irakasteagatik epaitua izan zen. Evolution of the blueprint got us moving way out in the crowd. Breathe, I'ma let the moment breathe. Swimming out into the deep. I'ma let it move till I see something that I think I need to let it flow through me. I'ma let it move till I evolution in the music got us moving way out. Jon izen oso ohikoa izan da urte luzez, Xabi bezalaxe, eta nik Xabi bat aipatu nahi dizuet. Xabi Solano Maiza, gaur musikariaren urtebetetze eguna da. Epa, zorionak, Xabi. Jon Mari Beasainekin 1984an eratutako Etzakit taldean ezagutu genuen eta 2 disko egin zituzten elkarrekin. Etzakit eta Goiz edo noiz. Ondoren, Fermin Muguruzaren kontrabanda taldean parte hartu zuen. Esaten dute, Fermine konbentzitu zuela rock eta trikitia nahasteko. Horrela, De Solanos taldea eratu zuen eta ondoren Esnebeltza. 18 urte, 9 disko eta 100 kontzerturen ondoren betirako esan zuten agur urtarrilean Bilbo Arenan. Baina gu gaur txurilarekin aritu gara eta uste du Xabi Solano ere laizter bigarren kafeti bueltan izango dugula. Bien bitartean, zorionak ire urte betetze unean. Zen diren begira, barra entzean ematen diren musuak, lo aurreko uneak amesten egunako aten dira. Onda zaurian egindako gazteluak, ez dituzte olatuek eraikiko, gure eskuekin marraztutako loreak, ez ditu denborak ebakiko. Tira, ez da Xabi, baina Txabi bai, horrek balio du ezta. Gaurko egunez, zendu zen Txabi Basterretxea Euskal Zinemagilea 2010an, Nestor Basterretxea eta Maria Isabel Irurtzunen semea. Espainiako zinemaren Goya saria eskuratu zuen 2001 urtean, Josean Muñozekin batera, Karramarro Uarte animaziozko filma egiteagatik. Zinema aipatu duzuenez, ezin aipatu gabe utzi. Gaurko egunez hil zen François Truffaut, frantziar zinema zuzendaria, Nouvelle Vague korrontearen fundatzaileetakoa. Assouvir sa faim
avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, de voleur et de vagabond. Avec ma peau qui s'est frottée au soleil de tous les étés et tous ceux qui portaient jupons. Avec mon cœur qui a su faire souffrir autant qu'il a souffert sans pour cela faire d'histoire. Haurtzaro arazotsua izan zuen eta zineman ahalik eta denbora gehien ematen zuen ikasketak alde batera utzita. Ondoren Andre Bazin zinema kritikariari esker hasi zen Travale et Couture lanean, bertan gerora Kaiek du zinema argitalpen espezializatu ospetsuan jarraituko zuen artikuluak argitaratzen hasi zen. Bere lehen film laburra zuzendu ondoren Roberto Rosselliniren zuzendari laguntzaile gisa lan egin zuen. Bere lehen film luzearekin arrakasta handia lortu zuen kritikaren eta publikoaren aldetik gainera. Horrelaxe izarra jaio zen. Zuzendari eta kritikari izateaz gain, aktore ere izan zen bere film batzuetan. Steven Spielbergek, zuzendari frantziarraren miresle handiak, bigarren mailako paper bat eskaini zion Close Encounters of the Third Kind filmean. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Or am I too? Baina Jon dela, Xabi dela, gizon gehiegi aipatzen ari gara, beraz, barkatuko didazue emakume puska bat aipatzen badut. Ursula Kroeber Le Guin edo Ursula K. Le Guin gaurko egunez, jaioa Estatu Batuar idazle izan zen, batez ere fikziozko bere lan espekulatiboengatik eta bereziki zientzia fikziozko literatura lanengatik ezaguna. Bere lehen lana 1949an argitaratu zuen eta bere ibilbide literarioak ia 60 urte iraun zuen. 20 eleberri baino gehiago eta 100 kontakizun laburretik gora idatzi zituen, poesia, saiakera, literatur kritika, itzulpenak eta aurrentzako liburuz gain. 22 lokus, 8 Hugo Sari eta 6 Nemula Sari irabazi zituen. Jasone Larrinaga edo Etxartek eta Maia Paulazak bere lanak euskarara itzuli dituzte. Hauxe bere poemetako bat. Ikusi nituen pelikano zuriak altxatzen goizeko uretatik, aran zabalean alde egiten. Ikusi nituen elurrarengatik zuriak ziren zuaitzak odeietatik isilpean altxatzen, urruneko mendietan itzultzen. Astuna, zintzoa, egalen, adarren, keinu otxandikoa, suntsipenak idazten duen zuri bat. Bagoaz gorantz, baina zein izango ditugu sokakide gaur, saio ederra izango da gaurkoa, Ba, adibidez Izortze Santin Gomez, zientzialaria eta gure kolaboratzailea prestago gure ezagutza handitzeko. Aurtengo kimika, fisika eta medikuntza Nobel sarien birpasa egingo dugu, mitokondrioen denean ematen diren mutazioen ondorio sortutako gaixotasunez ariko gara, eta munduko emakume zaharrenaz ere hitz egingo dugu. Juanjo Olaizola, Burdinbidearen Euskal Museoko zuzendariarekin Azpeitian dagoen museoaren inguruan ere ariko gara. Eta Euken Larrarte ere badator. Uxu Alberdiren etero izango dugu gaur izpide, badakizu hautsak arrotu zituela azkeneko The Housemate aipatu zuenean. Eta beti bezala, txiste txararko asko ere baitartean. Ezken nuen gehiago espero eta ez da gutxi horik ere. Urriak 21 ditu gaur eta aste hartade antzuleo kongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbe oso egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1041 garrena du, urriak 21, goizak 10 eta 16 minutu, eta hemen 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongietorri bigarren kafean zarete bai, naiz irratian.
lurrarotz kanpoan dena dagoz. Ez dago, beste zer urrunaga, ta beldurretan gordetzen, amildegiak pilatzen, bizitakoa ez da, bizitzekora gerturatzen. Ez dakit nola esan, ez dakit esnatu zaren, argi guztiak itzaltzen dira ta zuiat zaude hemen. Balago egunik ekaitzontan arna sartzeko, hemen ezin. Goizeko 10:18 eta hementxe ari gara entzuten, Nogenen azken lana. Etxerik ez badago, Meka Estudiotan zuzenean grabatutako lana, Nacho Murre, ez dakit mandolinista, gitarrista, eta eurekin dagoeneko kolaboratu duen La Moda taldeko kidea ere hemen grabazionetan. Ikusi dugu Antxon Telleria baterian, Jokin Gilizagasti uste dut taldean ez duela jarraitzen, eta honek kokatu du, azken asteetan nahiko txisterako eman duen, parekotasun bat, La Oreja de Van Goghekin, Nogen taldearen barruan, batean gitarristak utzi du, bestean bateristak, abeslarien itzulerak, joan den abeslariak aserre. Gustatzen zaizu zuri... Asko gustatzen zait. Baina uste dut... Lokatza. Ez da lokatz kontu bat. Ez dut uste Nogen tarrai honek gehiagira egiten dienik, horrela da, gauza horrela dira. Baina uste dut, ariketa sanoa dela, guk, euskaldunok, gure buruari erreparatzea, gainontzeko erreparatzen diegun bezala. Eta txisteak egitea, La Oreja de Van Goghen inguran oso erresa dirudi, eta gero gure estena eta gure musikari buruz, badirudi, zera, hor korporatibismoan edo izten garela, ez? Ez dut uste kritika gaiztorik denik eta ezer, taldeetan gauza gertatzen dira eta gertatu dira, baina ezin uka daiteke parekotasuna oso xelebra izan dela. Eta nik garai batean ja txiste hau egiten nuen, eta orain, gitarrista batek utzi, bateristak utzi, ze pasa hemen, pixkat, dago pareko sinua nolabait bi taldeen artean, eta ederra egin dutena Mekan, eta hemen soil, nolabait zuzenean grabatuta, eta sonido pixka bate gordinagoa, pixka bat akustikoagoa, Nogenen azken epe honetan. Etxerik ez badagoa bari gara entzuten, eta bide batez, Eneko Iturbere agurtu behar dugu, egunon, Eneko? Egunon. Zuretzat zerbait daukat. Bai. Gorka Santestebanek zin egin zuen helduko zela. Egia da, guk ere broma egin genuela, martxa hontan ia 40 urte bete dituzu, Gorkaren mezua jasotzerako. Baina, hementxe da, zure urte betetze bertsoa, eta Gorkak esango luken bezala, eharra bertsoa. Entzungo dugu Gorka Santestebanek Eneko zoriontzeko joan den astean izan ziren berurteak, bidali digun bertsoa, segituan, hemen lanak pilatzen ari zezkit eta hoxe. Etxa, azkara goztu jarriko, bestela. Lagun berri bat bezala dugueneko, praktikan dago eta bigarren kafeko, zoriona zurieneko, zuri esateko, bigarren kafeko, fana izateko. Hortxe Gorka Santestebanen zorion bertsoa, Enekorentzat, eta bide batez Eneko galetu barrizut. Zure maite duta zein den, gonbidatu zaitugu maite duta botatzera. Bai, nire maite duta bertso hau bera da. Bai, ze horrek ez du balio. Orduan... Ronda hasiko dugu eta joan betxatzen. Ez julen, nik uste txartel horia, ez du balio Gorkaren mezua... Horia, azkar ikasten duenek, Bai. Ire saiatu itzean. Maite dutaren boikota eta kontzientzia objezioa egiten. Niri zida zuen utzi, bigarren aukera txon ere. Berroi segundoko tarte hori ere zida zuen utzi niri. Dona Pellariz nietok behin bota zuen, maituta ez botatzeko eskubidearen aldarrekapena egin zuen, eta Julenek heldu zion horri bizitzako beste dozein aldarrekapeni heldu ez zion bezala, Bi aldiz aipatu nuen, me kontuak orain. Zeinek ere maite duta?
Bueno, nire maite duta, nola azalduko nuke. Batzuetan bizitzak erakusten dizu, egiten ari zaren hori, edo buru belarri sartuta zauden zerbait hori ez dela, bizitzan dauen gauzari garrantzitsuena, eta hor, aipatu izan da ez, gauza garrantzitsuak eta garrantzirik gabeko gauzen artean, ezberdin du behar izatea, eta, azken aldian, zuk ere badakizu inigo, ari garela prestatzen, azaroan izango den emanaldi bat, gure akordoi orkestarekin, 45. urte hurreneko emanaldia daukagu, eta, gure orkestakide batek, zehazki gure perkusioan lagundugun batek izan du, osasun arazo, azkenerako sustuan geratu da, baina serio xamarra, bihotzeko arazo bat izan du, eta kontua da, emanaldi horretan, ezingo duela parte hartu, izan duen osasun arazo horretatik, errekuperatzen ari delako. Zer da kontua? Horrelakoetan konturatzen zara ez, zuretzat oso garrantzitsua da emanaldi hori, baina tira, lehenagoko gauzak ere badaude, pertsonen osasuna zalantzari gabe aurretik dago, baina momentu batean hasten zara, ni ere soluzio bat edo alternatiba bilatu beharko diogu, eta konturatzen zara badaudela orkestaren urteetan zer, orkestaren bidean, hor egon diren beste pertsona batzuk, eta esaten duzu, beste inon begira hasi aurretik, edo non hori galdetzen hasi aurretik, pertsona hori galdetu beharko diogu, tokatzen dela, zortzaiola hori, eta zer da, eta bialdiz pentsatu da, baiezkoa jasotzen duzu, eta Baiezkoa jasotzen duzu, 15 urtetan bateria joestuen pertsona baten gandik. Eta gainera, hori beste kontu batzu dira, baina oso motivazio handiarekin, eta erronka politei heltzeko gogoarekin, lehen da bizi esaten dizu, nik 15 urten ez du bateriariko, eta handik 10 minutura esaten dizu, dagoen abestirik zailenari heldu mediora. Beraz, horrelakoak dira, baina ez dakit, horrelakoetan bada ez, zuk pertsona hori galdetzen diozunean, espero duzu, ez dakit, espero edo, baiezkori espero duzu, baina baiezkoa jasotzen duzunen, poza handia ematen du, eta nik igande gauean baiezko hori jaso nuenean, segituan zuekin elkarbanatu nuen, eta oso pozgarra izan zen, eta horixe, azkenean badaudela ez, gauzak ohartarazten dizutenak edo jabetzen zarenak, egiten ari zaren aurretik daudenak, baina egoerei konponbidea jartzea ere, gauza ederra da. Hemendik besarka da handi bat Juan Miri, bere suspertze egun hauetan, baina tira, poz hondiz, oso sori daukagulako, eta jarraituko dugulako bera txirikatzen laister, eta bide batez, besarka da tinakiri ere, batu zegulako saltxa honetara, eta horrek ere poza ematen digu. Etxean hasi eta etxean bukatzen da dena. Hori da. Goiuri, zuk dagoeneko sarrera erosi duzu azaroaren 7ko Isidro Larrañaga akorde orkestraren kontzertu berezi hortarako, 45. urte urrenerako. Niri hitzeman zidaten gonbidapena izango zenuela. Baina bentzat itzordua badaukazu apuntatuta. Itzordua badaukat apuntatuta, baina egia da nik oraindik fisikoki ez dudala sarrerarik ikusi, Ez neronek erosita, ez da gonbidapen bidez jasotakoa. Ibilia hilota jangoen, Soldautu. Soldautuzka. Soldautaren kultura, aiuri. Zeina zure maite dut, Goiuri? Soldautaren kultura aipatu dezuela, badakizu ostegunean jarriko dituztela salgai Euskal Selekzioaren eta Palestinaren arteko partidarako sarrerak. Bida, izango litzateke Euskal... Zilegizko soldaut bakarra. Erabat. Eta gainera, FOMO hori zilegi da. Iruditzen zait, ezinbestean soldaut egin behar dugula, baina zuk diozun bezala zilegi den soldaut bakarra eta soldaut kulturaren sustapen bakarra kaso hortan daukagula. Soldauta egin nahi balin baduzu, goizeko 10:00 aurrera erosi ahalko dira sarrerak Euskadiko Futbol Federazioaren webgunean, dela irubebikoitza.euskadifutbol.eus. Sarrera bakoitzak bada eserleku jakin baterako izango da, eta prezioa 20 euro eta 32 euro tartean uste dut ibiliko direla, baina irabazi guztiak Palestinaren aldear izan diren elkarte erakundeentzat izango dira. Ze gertatuko da? Guk uste bezala soldauta egiten balin bada, hori bai, soldauta egin behar dugu, ez da egitago esan edo ez. Esan nahi nuen, Euskaldunez bete behar dugula San Mames. Ze egia da, partida honek oi hartzuna izan duela, eta Espainiar estatuko beste puntu askotatik jendeak etorri nahi dula. Eta egia da, ez da polemikoa den hau esatea edo ez, nik nahiko nuke handi batean, partida ikustera doazen gehienak, Euskal herritarrak izatea, ze azkenean ez da, bada Palestinari
babesa emateko modu bat, baina baita bada euskal selekzioa aldarrikatzeko erabat, baita ere. Baino, eta ez uste Espainiar estatutik jendea etortzeak bi ideia horiek indartzen dituela? Aldetzen ari nahiz, improvisatzen ari nahiz hausnarketa hau. Alegia, Palestina babestera etorriko den horrek izango dela sentsibilitate bat gu ere nazio bezala ulertzeko. Bai. Asko pentsatzea, ez dakit. Ez dakit iruditzen zait agian jende askok. UPN Nafarroan ezen ondela, hortaz izegin behar du ere. Egia da, uste dut jende askok Palestina babesteagatik etortzeko asmoa izango duela, sekula euskal selekzioa babestera etorri ez den jendeaz, ari naiz, Akaso etorri ez den jendea, ados, baino nolabit filosofikoki edo politikoki aitortza hori egingo digun jendea ez ote den? Egingo digu? Jende horrek aitortza hori? Nik uste dut baietz, datorrenak Agian bai, ulertuko duela herri izan nahi eta selekzio propio bat izan nahi dugun hori. Enago ziur, akaso Janire Arantzabek brometan esaten dit optimista egia naizela, hau inoiz kontatu dizuet, izan ditut horrelako salaketak ez, optimismo gehiagizkoa daukadala. Salaketa. Baina nik bai uste dut, eta uste dut lotuta dagoela ez, askotan begiratzen gaituztela Espainiar estatutik, nolabait, arrotasun puntu batekin. Hau gertatu zen, Bilboko manifestazio horren ostean, Espainiako bueltaren boikot gogor horretan, gainera ikarrezko eragina izan duen boikot horretan, ze beste lasterketa ziklista asko hasi ziren ondoren Israelgo talde hori kanpoan uzten, Israelgo taldeak izena eta zuzendaritza aldatu behar izan du, doikot hori gertatzen ari zelako, naiz eta bingen zupiriak gero txorakeriak esan erabideetan. Eta uste dut hor, Espainiar estatutik nik iruzkinak ikusi nituela, ez? Euskaldunak berriz ere eredu ematen, bora Euskaldunak, eske zuegatik ez palitz. Egia da baita ere ikusi dudala nazioarteko irizkin asko, Bilboko edo Izabako irudiak partekatzen, esanez, the Spanish, once again, they are showing... Bai, hori ere ulertzen dut, baina Euskal Herriaren lekuko Asturiasek hartu zuen. Bai. Eta Asturiasen lekukoa Galiziak. Bai. Eta nik hemen uste dut badagoela langile borrokatik ere, eta badirela ez nolabait, gerra garaian ere erresistentzian egon ziren bandoak, eta, nik personalkia nahi eratze hori ez dut ukatzen. Askotan esaten diatenean independentista otena izen, nik beti esan dut baietz, ni independentista naizela, baina ez dudala Espainiari bizkarre manda bizi nahi. Nik Espainiara itzuliko naizela, bakarrik, muga bat zeharkatuko dudala eta puntu, ez? Orduan, niri nazioartean Palestinarrakako borroko hartan gu multzokatzea Espainiarekin, ulertzen dut, min puntu bat egiten dit, baina ulertzen dut ere, beste modu batera asumitzen dela, baina kasu honetan, Palestinaren aldeko partida horretan, sentsazioa daukat, datorrenak gu ulertuko espagintu selekzio bat izateko zilegiren nazio bezala elitzatekela etorreko. Egongo da, akaso baiezkorik, Baina... Hornik hor bota dut, enuen pentsatuta, eta hola, bote pronton eginako hausnarketa honekin geratuko gara. Ez nik ere, hola, bapatekoa izan da, baina, hau zetorren esateko, sarrerarik gabe geratzen balin bazara, lasai, badagoela, baita ere plana egun horretan, ze arratsalden bosterdietan, Bilboko Arriaga plazatik martxa bat abiatuko da, Palestinaren genozidio, Palestinar herriak jasaten den genozidioaren aurkako martxa bat, eta San Mameseko zabaldegian bukatuko dela, baina naiz eta futbolerako sarrerarik ez eduki martxan parte hartu dezakezula. Noski. Beraz, hortxe proposamena. Eta hauetan ere maite duta, baina ez dakit nondik atera den soldautaren kontua. Eta, nik galetu dizudalako ea sarrera bat zenuen egia da. kontzertu hortarako. Egia da. Ez, baina hauxe aipatuta, aizu, ekimen hau ere maite dut, baina nire maite duta beste batzen. Dela, ari naizela prestatzen nire lagunentzako, horrela, telebistako lehiak eta jolas moduko bat, baina telebistan izan gabe, laizzer bagoazelako asteburu pasa nekazaletxe batera, eta bertan prestatu diedalako jolas bat. Eta oso ondo pasatzen ari naiz, jolas hau honen prestaketa lanetan. Ez dakit ikusi duzuen noizbait, The Floor lehiaketa hainbat herrialdetan botatzen dute, hainbat hizkuntzetan kontua da, pertsona lehiakide bakoitzak baduela bere kategoria, ustez bere jakintza arloa dena, adibidez, ez dakit, futbol asko gustatzen zaion pertsona batentzat, bere kategoria izango litzake, euskal futbol jokalariak. Eta gero beste pertsona batek dauka bere kategoria dela Hollywoodeko pelikula zaharrak.
Eta orduan gero lehiatu egiten dira, eta jakituria hori elkarra banatzen joten da, eta hori ari naiz prestatzen lagunentzako, eta badakit egunean bertan egiten dugunean oso ondo pasatuko dudala, baina nire maite duta da orain prestaketa lanetan ere, ni gozatzen ari naizela, eta hori polita dela. Opari bat egiten duzunean bezala, badakizunean unea, pertsona horri oparia ematen diozun unea garrantzitsua dela, baina aurretik hau pentsatu dut eta hau egingo diot eta hau erosiko diot edo eskuekin hau egingo dut, prozesu horrekin ere gozatzen duzunean bezala, hori maite duta. Zuri hemen juntatu zaizkizu bi gauza, bat maite duzula opariak egitea, opari landuak, eta maite dituzula horrelako jolasak. Baita. Eta orduan... Eta nire lagunak. Hori da, hirurak. Orduan, hiruak lerrokatu dituzu hor. Bai. Zando. Eneko Iturbe eta zure maite duta, denbora pixkat eman dizugu, men luze ibili gara, Bai, nire maite duta da, gu unibertsitatean noain proiektu bat egiten ari gara, eta proiektu horretarako elkarrizketa bat lortu behar genuen, eta pentsatze genuen, politikari bat elkarrizketatzea lan honetako, eta azkenean lortu dugu, ez ustet zuei esan izuena, beste bat, baina alare lortu dugu, eta... Alderdi berekoa da? Ez. Nik proposatu nizuna da? Zagizin zan. Hortuan ez. Uste dut, ez nago ziuri igual ez. Bueno. Nik Denis Itxaso proposatu nizun. Bai. Bera da? Bai. Eta ez dit kreditu aitortu nahi, Julen. Gustaldek. Hau gaztea baino bizkorra, Bai, azkarik kastik honek. Bai. Bueno, gaia esan zenidan eta hortik botan nizun, bai. Bai, eta hori, haindikan zehazteko daukagu, baina bai. Lortu dugu. Bai, lan honetarako berekin elkarrizketa bat egingo dugula bai estatzea. Eta hori nire maite duta. Batzutan gauzak zaila direnen emateunen, lortu aitezkela. Bai, zalantzarik gabe, eta hortxe duzu. Egia Denis Itxaso kamara zalea dela, gustatzen zaio entrevistak ematea, baina entrevista honak ematen ditu, dena esaten hasita, eta hor pieza hona duzue. Gainera ikusiko zenuen, nola jarri duten martxan, alokairu plan bat, prezioak mugatu eta segurtasun instituzional baten truke, eta igual horren inguruan ere beste baterako sakontzeko eman dizaguke. Akaso bi entrevista egin ditzakezu. Bata bukatzerakoan esan jozu, aizu bigarren kaferako besteat egingo dizut eta gurera ekarrezakezu. Hemen gure txatean diote egunon, gaur bertsoa, Gorka entzun dugu, Edita Brokosek egunon, Julen logura daukazu, dantza 15,5. Gorkak dio nire maite duta da, konfirmatuta babes ofizialeko etxea tokatu zaidala. Zorionak, Gorka. Oso, ondo, ingo du kontzertua, egon gelan. Bueno, hori Iker Laurobak egiten zuen bere etxean, eta kaso imar dugu. Spotify-dik ez daukat, Deezer egin dut, ondo Gorka, gure Deezerrekin ari gara lanean, eta esan ezin, usuek ere jeta, postal kolekzionistak, dauzkat listan, zu etxerako. Eta mentxe, unon gaztiak indiokerrek, eharra bertxua Gorka Horbizuren doinuekin, sold out leku guztitan nire maite duta, galdu egin da, ez Gorka, irakurri berri dut, lasai, sold out egiten badute, ostidaringo dute beste partidua selekzioarekin indiokerreka. Oso ondo indioker. Ez dugu ez San Mamesi hartuta dagoela, bezperan, edo biharamunean bigarren data baterako. Nik uste ez. Ez da. Horregatik esan dugu, sold out kultura zintzo eta zilegia dela. Bai, igual noa ez naiz futbolzalea, baina hori da Gorka. Akaso hori bai da, futbol zali izan gabe ere joateko moduko partida bat. Eta, galdetzen digu hemendik Gorka Santestemanek galdetzen digu, ea izango dugun sarrerarik zozkatzeko Euskadi eta Palestinaren arteko. Ara? Muixutruk joan nahi du. Bai, muixutruk. Bueno, guk ez dakigu Gorka, baino galdetuko dut. Ea badugun sarrerarik hortarako eta esango dizugu. Eta zozkatzeko aukera balin badaukagu, Gorka daukan suertearekin, akaso tokatu ere tokatuko zaio? Ziur. Dena tokatzen zaio Gorkari. Horren etxea tokatu zaio lesan duz, badaz ofizialekoa? Ze gauza, Bueno, bide batez nik zuzenketa egin behar dut Euskal Selekzio eta Palestinen arteko partida izango baita. Kontzeptuak ondo esatea komeni delako, eta esango dizuegu da sarrerarik badugun hortarako. Maite dutekin ari gara, nire maite dute faltako da. Bai. Ados, nire maite duta da,
atzo arratsaldean aspaldiko partez, horreko astean hainbat kontzertu eta entxegu nituela, firauan nuen ikutu, eta atzo Donostiara joan nintzen, olatu pixka bat zegoen marea goran hortxe metro eta 10 zentimetron bueltan etorriko zela, eta baran nindoala idatzi nion Xabi Etxaniz, ni pixkat hemen saltxauetan murgildu ninduenari, eskimotajearak utzi zidanari, bere baitan 4 domina olimpiko dituen entrenatzaileari, Maialen Txorraut eta Pau Etxanizen entrenatzaileari, eta esan zidan, Asensio, ni 5:30 ateako naiz da, justu, nik ordu hortarako daukat, eta hortxe topatuko gea. Eta antxari ginen, eta batean Maialen Txorraut berare, irten zen olatuak hartzera, aspaldi olaturik ez dela egon, eta aprobetxatu behartzuela, eta antxe egon nintzen ilundur arte, Xabi eta Maialenekin, eta Xabiek esaten zidan, urrako batean esan zidan, Asensio, guatzen zegoen dela, 14 urte ezautu ginela, tontok bezala torrenteren azentoa imitatzen Bratislavan, eta nola aldatu diren gauzak, egia esan, batetik torrenteren txisteak ez ditu egiten aspaldi eta eskerrak, eta bestetik, nork esango zidan niri, Maialen Txorrautek bere brontzezko domina mundial hartan lortu zuen hartan, 14 urte beranduago, eurekin olatuak hartzen ibiliko nintzala, txoko xamarrean, baina beti ere beraien gomendioak jasotzen eta egia esan horrek poz handia ematen du, ez? Olimpiar txapeldunak eta, Maialen Txorraut bezalako kiloari puxka batek esate, Asensio, olatua aurrez pasatzerakoan kasko pixkat emaiozu, eta gero olatua oso gainera zeatu barba zaizu, sartu pala hemen da. Eta ze gauza erra horrelako gomendioekin ikasten ibiltzea. Hori ere maite duta, eta maite duta esan da, gu bagoaz gure gaurko lehenengo kolaboratzailea, ze hortxe daukagu dagoeneko zai Izortze Santin Gomez, eta berarekin egingo ditugu urrengo minutuak segituan entzuliok hementxe naiz irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zientziaren leioa zabaldu behar dugu esan bezala, gaurko saioari ekiteko gure irakasle partikularra eta biologian doktorea den Izortze Santin Gomezek gai interesgarri batzuk proposatu dizkigu, betiko moduan, mitokondrioen denean ematen diren mutazioen ondorio sortutako gaixotasunak izango ditugu izpide, eta ondoren munduko emakume zaharrenaren multiokimikaren inguruan ere, ariko gara, haren biziraupenaren atzean zer dagoen ikertu nahian ari omen dira. Horren aurretik ordea, salseo ere gustatzen zaigunez, hainbat sariren inguruan ere, ariko gara, Nobel sariak eta Nobelak ez diren beste batzuei buruz ere bai. Izortze Santin Gomez, egun honetan ongi etorri? Kaixo, egun ondan hori. Eta zorionak eman beharren gaudela uste dut, ez da? Bai, sari bat jaso dut, ez da Nobela. Zoritzarrez. Nere nivelerako ez dago gaizki, bai. AstraZeneca Fundazioak urtero ematen dituen premios jóvenes investigadores, eman didate, beste bi ikertzailearekin batera, eta oso posik egia esan. Zorionak? Zorionak, bai. Konta iguzu apur bat Izortze, zertan datzan, egin duzuen saritu duten ikerketa hori, eta gero salseo apur bat, bai, nolako izan zen sari banak eta ekitaldia, horrelako gauzak ere gustatzen zaizkigu guri. Bai, behitu, gure proiektua da proiektu kolaboratibo bat esan duan bezala, nitaz gain dago Valladolideko ikertzaile bat, Beatriz, eta Kabimer Zebian dagoen instituto bateko ikertzailea, Alejandro, eta orduan gure proiektuaren helburua da, 2 motako diabetesa duten pertsonen tratamendua hobetzeko estrategia kombinatu bat probatzea. Orduan, gaur egun 2 motako diabetesa tratatzeko, farmako ezberdina daude, garrantzitsuena metmorfina deitzen deneko farmako bada, eta guk egingo duguna da, farmako hori beste 2 konposatuekin nahaztu, alde batetik, PIF deitzen deneko konposatu bat dela faktore preimplantasionala, berez haurdun dauden emakumeetan enbrioiak sortzen duen faktore bat, eta gero bestalde baratzurian aurkitzen den dialil disulfuroa. Kontua da, ikusi dugula bi konposatu hauek hobetzen dutela intsulinaren ekoizpena,
Orduan uste dugu metmorfinarekin kombinatuz, paziente hauetan, esan dezagun, tratamendu hobeagoak lortu ditzazkegula. Beraz, pentsatzen dut Izortze, horrelakotan askotan aipatzen diguzuzuk, ezta? Ikerketa, gero ikerketa horrek jendearen bizi kalitatea eta hobetzeko balio baldin moduzuek pozik, baina pentsatzen dut deno daukagulako gure ego txikia, saria jasotzeak beti ere poza emango duela, egindako lan horren errekonozimendu horrek poza emango duela. Kriston poza ematen du egia esan behar baizu, kompetentzia oso altua da, eta adibidez deialdi honetan 200 eskaera egon dira, Eta 200 eskaeretik gurea aukeratua izatea, nola baiteko errekonozimendu bada, Aipatu behar du dala 3. aldia aurkezten garela, esan nahi dut, erresilentea gara, behin berriro saiatu gara, proiektua nola baita aldatuz, eta, 3. lortu dugu eta horrek poza handia ematen du bai. Aurreko astean izan zarete Madrilen sari hori jasotzen, nolako ekitaldia izan zen? Salzu apur bat? Kriston zaragoa egia esan behar bai. Ni ez nago osoituta horrelako gauzetara, kriston protokolo aztegon argazkiak nola egin, nola jarri, etorri ziren ere politikari batzuk, ministra bat, beste pertsona batzukola garrantzitsuak, esan ezagun. Eta, egia esan da nire nagoituta, orduan, esperientzia berri bat izan zen, eta, ondo pasa genuen, egia esan behar baizut. Gustatu zitzaizun horrela kamera aurrean, eta nolabait ere protagonismo puntu hori izatea gustatu zitzaizun esperientzia polita izan zen? Ez dakiz ere esan. Ez nago oituta horrelako gauzetara, egia esan behar baizut. Batzutan pizkat lekuz kanpo aurkitzen nintzen, azken finean estatu mailako sari banaketa bada, orduan hor egiten diren baieztapenak ez datoz oso bat nire pentsatzeko moduarekin, eta orduan pizkat lekuz kanpo sentitzen nintzen, baina ala eta guztiz ere pozik saria lortu dugulako, dirua lortu dugu gure ikerketa aurrera eramateko, eta azken finean hori da garrantzitsuena. Tira, zorionak, esan bezala, behon dizuela egindako lan horrengatik, eta, esan dakoa, sari horri esker, ikerketa horretan, aurrera pausoak eman baldin badaitezke, uste dut etorkizunean ere, positiboa izango dela. Izortze, akaso zuenak baino oihartzun gehiago izan duten sari batzuen inguruan ere hitz egin nahi diguzu gaurkoan, aurtengo kimika, fisika eta medikuntza Nobel sariak aipatuko ditugu. Kimikagotik, hasiko gara ondo iruditzen baldin bazaizu, Susumu Kitagawa, Richard Robson eta Omar Yagi izan dira sarituak, eta ez dakit lerroburu modura esateko edo, arkitektura molekular berria egiteagatik jaso dute saria. Bai, hori da. Azpimarratu nahiko nuke, azteko berriro ere 3 gizon diela, urtero bezala komentatzen dugunez, hor geratzen da. Bai dela aipagarria ere, Omar Yagi palestinarra dela, uste dut hori ere garrantzitsua dela. Bera Jordaneko refuxiatu kanpalekua batean jaio zan, orduan, bera urtzaroan hauko egoera txarrean pasa zuen, baina ala eta guztiz ere, lortu zuen bere karrera zientifiko aurrera eramatea, eta, haizu, orain Nobel saria eman diote, eta uste dut hori ere garrantzitsua dela aipatzea. Eta, zuk aurreratu duzun bezala, 3 ikertzaile hauek egin dutena izan da, ekoiztu egitura metaliko organikoak, MOF, akronimoarekin ezagutzen direnak, Eta azken finean dira, sare kristalino batzu bezala, hor, ioi metalikoak eta molekula organikoak elkartu sortzen dienak, eta hauen ezaugarri nagusiena da, hor poro batzuk dituztela, nanoporoak, oso poro txiki-txikiak, Orduan, azkelean da, kaiola itxurako egitura bat bezala, txiki-txikian, nanomaterialez ari gara hitz egiten, poro txikiekin. Eta ze garrantzia daukate material hauek? Balio dutela, gauza ezberdinetarako. Gaur egun adibidez, entsegu klinikoetan erabiltzen dira, zulotzoietan farmakoak sartzen dira, eta adibidez minbizia tratatzeko eta farmakoiek intereseko eunetara bideratzeko erabilizan dira. Orduan, esan ezagun, ikuspuntu biomedikotik oso interesgarriak direla, baina badituzte beste aplikazio asko, adibidez, prozesu industrialetan CO2 harrapatzea, nola baiteko kutsadora hori kentzeko, edo ari dira ere esperimentuak egiten oso lehorrak diren herrialdeetan, airetik ura
hartu alizateko material hauen bitartez. Orduan, bueno, erabilera ugari izan ditzakete eta oso interesgarria esan. Interesgarria eta niri behintzat nolabait ere garunak eztanda egiten dit horrelakoetan, aipatu dituzun hiru ze alorretan erabili daitezkeen, ez? Airean lantze hori, lekule horretako hori, prozesu industrialetan, niri bintzat harrigarria egiten zait, baina, bueno, gure buruan hori arkitektura molekular berria egiteagatik saritu dituztela utziko dugu, gero ikusiko dugu, orain saria jasotzen duten ikerketa hauek aurrera begirere etorkizunean, kaso esango dugu, horatzen zarete 2025ean saritu zituzten haiek egindakoaren ondorioz, hau eta hau sortu, eta, bueno, hori ere, modu batera edo bestera kaso jarraituko dugu. Izortze fisikako Nobel sarira egingo dugu jauzi, eta kasu honetan ere, 3 gizonezko, berriz ere, John Clark, Michael Deboret eta John Martinis ditugu, eta kasu honetan, lerroburua edo izango litzatekeena da, mekanika kuantikoa akzioan erakutsi dutela edo horrelako zerbait, ezta? Bai, eta bueno, hemen bai burua zanda egingo didala neri azaltzeko 3 pertsona hauek zer aurkitu duten, baina saiatuko naiz alik eta argien azaltzen, bale? Bueno, hauek lortu dutena izan da mundu kuantikoaren fenomeno bat giza eskalan aurrera eramatea. Eta fenomeno hori da tunel efektua deitzen dana, bai? Orduan, fisika klasikoaren arabera, bai, partikula batek gaindiezina den esi bat zeharkatzen duenean gertatzen den efektua da. Eta jarriko dut adibide hola pixkat ikusgarria bezala, ez? Hartzen dugu tenis pelota bat, botatzen dugu horma baten kontra, eta pilota horrek horma hori zeharkatzen du, horman inolako kalterik egin gabe. Bai? Hori izango litzateke ideia. Kontua da, hori sistema oso txikietan aurrera eraman daitekela, ez? Baina sistema handiagoetan efektu hori galdu egiten dela. Adibidez, fenomeno hau dago transistoren oinarrian. Transistoreak nola funtzionatzen duten, honetan oinarritzen da. Kontua da, pertsona lortu dutela hau, giza eskala eramatea. Sortu dituzte sistema elektriko batzuk, esku batean jarri daitezkenak, oza, eskuaren tamaina daukatenak, hor supereroaleak diren materiala jarri dituzte, eta supereroaleak diren material horik jarri diete geruza bat isolatzailea, bai? Eta orduan ikusi duten edan da, elektroiak, esan dezagun, sistema kuantiko bezala funtzionatzen dutela, eta geruza hori zeharkatzeko gaitasuna dakatela, bai? Orduan hau izan da, beraiek egin dutena, eta zergatik lortu duten Nobel saria. Ez dakit ondo azaldu da, oso konplexua egiten zait. Bai, niri batzuetan izaten da, abesti bat entzuten duzula eta egun guztirako melodia hori buruan geratzen zitzula, niri gaur egun guztirako geratu zait, tenis pilotaren irudi hori pareta zeharkatzen zen. Nik esan duz, hasi zarenean tenis pilota eta pareta ipatzen esan duz, tenis pilotori lertu ingo da pareta jodo duenean, errebotean zerbait gertatuko da, baina esan duzunean pareta zeharkatzen duela, horrek ja eskema guztiak hautsi dizkit. Baina hori ez dut egin, esan nahi dut, hori izan adibide bat ulertzeko, Ulert, baina, esan nahi dute, hori adibide bezala baldin bada, kaso egunen batean lortuko da hori, eta hori, egun guztia uste dut, horri bueltaka ibiliko naizela. Eta 3. saria, medikuntzako aizortze, Mari Brunkow, Fred Ramsdell eta Shimon Sakaguchiri eman diote, eta kasu honetan, sistema immunologikoaren segurtasun zaindariak identifikatu dituzte, ezta? Hori da, kasu honetan, hor emakume badaukagu, orduan zientzia esperimentaletan esan dezagun emandako 9 saritik bat emakume batek jaso du, ez? Orduan, alde horretatik positiboa dela esango dugu. Hauek tolerantzia immunitario periferikoa aztertu dute, eta zehazki aurkitu zuten bere garaian T-zelula erregulatzaileak deitzen dienak. Bai? Zer da, zuek dakizuten bezala, sistema immunitarioak gaitasuna dauka, esan dezagun organismo arrotzak ezagutu eta hoien kontra egiteko, ez? Bakterioak, virusak, tumore zelulak, ez? Baina gure sistema immuneak ere gaitasuna dauka gure zelulak edo gure gorputzeko parte diren proteinak, molekulak eta ezagutu eta esateko, hau ez dugu erasotu behar, bai? Gure parte dira, ez? Gure gorputzaren parte dira. Prozesu horretan, esan dezagun tolerantzia immunitario horren erregulatzaile bezala, T-zelula erregulatzaileak existitzen dira.
bai? Konkretuki hiru ikertzaileen hauen artean, Mari Bronco egin duena izan zen, FOXP3 genea aurkitu, FOXP3 genean ematen diren mutazioen ondorioz, gaixotasun autoimune batzuk sortzen dira, orduan sistema immunitarioak gure gorputzeko zelulak erasotzen ditu, eta ikusi zuten FOXP3 gene hau oso garrantzitsua dela T-zelula regulatzaile hauen ekoizpenean, ez? Orduan, bakoitzak bere aldetik bere apurra jarri zuen, eta azkenean T-zelula regulatzaile horien funtzionamendua, ekoizpena eta abar deskribatu zuten, eta horreri esker Nobela eman diete. Beraz, hortxe daude, aurtengo zientziaren alorreko Nobel sari horiek, esan duguna, 9 izena aipatu ditugu, horietako bakarra emakumea, hori ere, adierazgarria da, adierazgarria izaten jarraitzen du, ze urtez urte kasik ere errepikatzen den zerbait da, emakumeen presentzia oso urria dela, sari emate hauetan, tira ikusiko dugu, datorren urteari begira, horrek bilakaera positiborik edo izaten ote duen. Izortze, urrengo puntuari begira ere jarriko gara, mitokondrioen DNA-an ematen diren mutazioen ondorioz sortutako gaixotasunen inguruan, hariko gara, segidan. Bai, hori da, lehendabizi mitokondrioak zer diren badakigu, ze hori da garrantzitsua. Badakigu ala ez. Ez, garbi esan da, nik ez, zuek ezakit inigo eta hori. Zelulen zati bat direla, ez? Zelularen barrun dagoen zerbait, eta horrek egiten duela prozesu energetikoarekin zerbait, baina... Hori da, bai. Zeluletan dauden organulo batzu dira, eta organulo hauen helburua o funtzioa da energia ekoiztea. Bai, orduan supergarrantzitsua dira. Bai. Inigo kasmatu du, inigo gainditu du azterketa. Esaldi bat dakit, eta ez dakit zuzena denala ez, baino egintzen oso famatua TikToken norbaitek galdera bat egiten badizu, eta ez badakizu zer erantzun, begiratzeko pertsonari, eta esan mitokondria is the powerhouse of the cell. Eta horrek esan nahi dula, hoi da, dakizun bakarra, eta orduan galdetzen badizute zerbait, zuk begiratu pertsonari, eta esan, mitokondria is the powerhouse of the cell. Ez dakit nondik datorren pentsatu dut, telesail batetik edo etorriko dela, baino oso famatu egin zen TikToken. Kongo hegoaldeko hegaztien migrazioaren inguruan zerbait badakizu Goiuri? The mitochondria is the powerhouse of the cell. Kontzeptu lortu da. Ongi, nire galderako erantzuna proposa, beste horretarako zen. Bai. Bueno, kontua da, organulo hauek oso, zelula batean pila badaude, bai, eta organulo hauek oso berezia dira, bai, ze beraien DNA propioa daukate. DNA mitokondriala deitzen dena. Eta mitokondria bakoitzean DNA mitokondrialaren kopia asko egon daitezke, bai? Orduan, gerta daiteke DNA honetan mutazioak sortzea, bai? Eta orduan, gaixotasun mitokondrialak sortzen dira. Normalean, nerviosistemaren endekapena eta baita ere sistema lokomotorearen endekapena eragiten dutenak, bai? Zein da kontua? Orain arte, CRISPR-Cas9 famatuarekin, bai, DNA genomikoan ematen diren mutazioak zuzendu ahal izan direla, ez? Zenbait gaixotasunetan, odolmin bizietan eta bar, baina mutazio horiek DNA mitokondrialean gertatzen direnean zailagoa da. Ze mitokondriek daukate geruza bikoitza. Orduan, CRISPR hori aurrera eramateko beharrezkoa diren materialak mitokondriotara bideratzea oso zaila izaten da. Gainera, esan duan bezala, zelula batean mitokondria asko eta mitokondria bakoitzak DNA mitokondrialaren kopia asko baditu, askoz komplexuagoa da, ez? Ez da zelula DNA genomikoa bezala, ze zelutan DNA genomiko bakarra daukagu, bai? Orduan, azken urteetan beste teknika batzuk martxan jarri dira, eta teknika hauen helburua da, mutatua dagoen DNA mitokondrial horien kopiak murriztea, bai? Ze, esan dezagun, zeluletan egon daitezkela DNA mitokondrial kopia mutatuak eta ez mutatuak, bai? Mutatuak 160 gora direnean, orduan gaixotasuna garatzen da. Horregatik helburua da, kopia horiek ezabatzea nolabait. Eta horretarako, nukleasa edo enzima berezi batzuetan oinarritutako teknikak garatu dituzte, eta badirudi nahiko ondo funtzionatzen ari direla.
Hor, izortzea aipatu dituzun teknika horiek eta hor badira inizial batzuk, CRISPR teknikaren aldaera bat edo garatu dutela. Azaldu diguzu, mitokondrio hauek zer diren, inizial horiek edo teknika horien inguruan azalpen, guk ulertzeko moduko azalpenik ematerik bai? Bai, CRISPR danik CRISPR deitzen dudana. Bai. Bueno, ni eta jende guztia deitzen dio CRISPR zu izan ezik. Araxe da. Egia da. Aio, bueno, ez broma da, barkatu. Kontua da, hau da, edizio genomirako lanabez bat. Bai, badaude proteina batzuk, gaitasuna daukatenak, denera iritsi oso leku espezifikoetara, guk erabakitzen ditugu leku espezifikoetara, DNA horretan mosketa bat sortu, eta mosketa horren bitartez, ondo dagoen DNA zatia sartu. Hau da, mutazioa ezabatu edo mutazioa editatu daiteke teknika honen bitartez. Niri, garunak estan da egin dira, zazpigarren aldiz, gaurko atala hasi denetik, DNA editatzeko aukera dago, mutazioa kentzeko aukera, eta izortze, 11 izango dira laster, albistetara joango gara, baina bueltan azken gaia landuko dugu. Gaixotasun, mutazioek sortzen dituzten gaixotasunen adibideak edo, eman genitzake? Bai, berez bi mota, izenak ez ditut esango, oso ez ezaguna dira, bai, gaixotasun arraroa direlako, baina azkenean bi mota ditugu. Encelopatia mitokondrialak, nervio sistemari eta giharrei eragaten dietenak, eta orduan, handekapen badago, eta normalean pertsona horiek oso gazte hiltzen dira, eta gero miopatia mitokondrialak, kasu honetan batez ere sistema lokomotoreari eragiten diete, ez? Giharren indarra galdu egiten da, gihar horiek energia ez dakatela, eta ibiltzeko eta arazoak izaten dituzten. Uste dute, hirugarren gaiari, nolabait ere biziraupenaren sekretuaren inguruan zerbait argitu dezaken gaiari, laster helduko diogula, baina inigo 11 ere gainean ditugu, eta eten egingo dugu. Hori da, segituan egingo dugu salto azken ordukoaren bila, gure estudioetara, gure Bilboko estudioetara, Antxe Itxasole honek ekarriko diogu azken ordua. Segundu gutxitan izango dugu hortarako aukera. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josunarak iztain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban Azkoitiarra, eta hemen da. Keep calm and bigarren kafea. Esan dakoa, bagoaz Bilboko estudiotara, Itxaso Leon lankide antxe dugu eta azken ordukoa, gurera ekartzeko. Itxaso, egunon? Kaixo, egunon.
Jakin berri dugu Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak jakitera eman duenez, Pello Alkantarilla Mazotaren kasua berriro irekitzeko eskatuko duela Diego Pérez de los Cobos Orihuel Guardia Zibileko koronelak egindako torturengatik. Naiz.eusen irakur daitekeen ikerketa sakon batean jasotzen denez, atxilotu zutenean jasandako torturengatik Donostiarrak erretiratutako militarraren aurka jarritako salaketak sinesgarritasun osoa duela egiaztatu dute. Urte hasieran Alkantarillak giza eskubideen behatokiari eskatu zion azter zezala bere kasua eta Guardia Zibileko koronelak tortura krudeletan izan zitzakeen erantzukizun penalak. Lan sakon batean behatokiak Alkantarillari egindako torturak berretsi ditu. Galdeketa haietan Pérez de los Cobos egon izana guztiz koherentea da atxiloketaren egunean izan zuen karguarekin, garai hartan Madrilen izan zuen lanpostuarekin, garai hartan gainera Frantziaren eta Espainiaren arteko koordinazio eta lankidetza organoetan izandako zereginarekin eta operazioaren garrantziarekin. Polizia kidegoek terrorismoaren aurkako borrokaren bilakaeran estrategikotzat jo baitzuten. Horretarako helburua erantzukizuna eta aukera zeuden eta horrek sinesgarritasuna ematen dio Pérez de los Cobosen identifikazioari eta errekonozimenduari. Pello Alkantarillak berak prentsaurrekoa eskainiko du ostiral honetan Nayert Larrarte abokatuarekin, Agus Hernan giza eskubideen behatokiko koordinatzailearekin eta Marilo Gorostiaga eta Mertxe Gonzalezekin batera Euskal Herriko torturatuen sarearen izenean. Kasua berriro irekitzearen inguruan informatuko dute. Eta bestalde informazio praktiko bat ere ekarriko dugu. Renferen bat aldiriko lineak Bilbo eta Santurtzi lotzen dituenak hain zuzen trenbide zirkulazio osoa berreskuratuko duelako eta beraz zerbitzuaren 100%ean eskainiko du asteko egun guztietan. Barakaldo eta Santurtzi artean aldi baterako ordutegi murriztuarekin funtzionatu ondoren joan den irailaren 23an katenarian izandako sutearen ondorioz Renfek jakinarazi duenez. Beraz, asteazken honetatik urriaren 22tik aurrera Bilbo eta Santurtzi arteko Renferen lineak zerbitzu guztiak berreskuratuko ditu eta horrela ohiko maiztasunak eskainiko dira goizaldeko 5 eta 2 zerbitzua hasten denetik. Eta informazio praktiko hau osatzeko errepidetara ere joko dugu, izan ere duela 3 ordu pasatxo eman dizuegu matxura baten berri, AP8an Zumaia aldean arazoak eragin dituen kamio baten matxuraren berri, Irungo noranzkoan autopilaketak eragin ditu, eta oraingoz esan dezakegu matxura amaituta dagoela edo erretiratuta, eta autopilaketak mantendu egiten direla bai, baina gutxituz behintzat, besterik ez oraingoz. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan helduko diogu berriz ere informazioari eta guk aurrera egingo dugu, hain zuzen ere, Izortze Santin Gomezekin jarraituko dugulako, oraindik ere zientzia giroen. As you take a roseau. Izortze azken gai bat geratu zaigu zintzilik, albistegiaren aurretik, eta munduko emakume zaharrenarekin du zerikusiaren multiomika egin dute, nolabait esatekoaren biziraupenaren atzean egon daitezkeen mekanismo molekularrak aztertzeko, eta ez dakit ondorioa ez ote den jogurra jan behar direla. Izortze? Bueno, interesagatik antza ondorio hori atera dute batzuek. Bai, bueno, egin dute 117 urteko emakume bat, katalana zen, hartu diote lagin pila bat, listua, gorotzak, odola, gernua, eta multiomika egin dute. Hau da, gauza pila bat aztertu dituzte, genen adierazpena, metabolitoen presentzia, proteinen presentzia, eta baita ere mikrobioma, bai, esteetan daukagun bakterioen konbinak eta esan dezagun aztertu diote, ez? Eta, emaitza asko lortu dituzte logikoki, ez? Azken finean, horrelako analizia handiak egiten dituzunean, lortu dituzun emaitzak ikaragarriak dira. Eta, berez, artikulan bai aipatzen dute, ez? Emakume honek daukan mikrobioma, hau da bakterioen kombinazioa, pertsona gazte baten antzekoa dela,
bai, bifidobakterio kantitatea oso altua delako, eta bifidobakterio horiek erlazioa daukaten prozesu antiinflamatorioekin, eta hori oso onuragarria da, ez? Eta bai aipatzen dute, emakume honek jaten zitula 3 jogur egunean, bai? Eta orduan, antza jogur horiek marka konkretu batekoak ziren, eta kasualidadea emakume honek urte batzuk lehenago, marka horren propaganda egin omen zuen. Eta orduan, klaro, azkenean, badirudi, jogur hauen salmenta pila bat emendatu dela, ez dugu esango zein den, bai, ze aipatu behar dago, artikulan bertan esaten dela, ezin dela erlazio kausalik ondorioztatu jogurra jatea eta mikrobiota ainona izatearen artean. Bai, orduan, kasualitatea izan daitekela komentatzen dute. Baina, kontua da, emakume honek bazitula parametro asko, bai gaztetasun baldintzarekin erlazionatua daudenak, eta artikulan esaten dute, erlazioa aurkitu ez daiteken arren, erlazioa auki dezakela, oso likadura egokia eramaten zuela, ingurune sozial oso estimulatzailea zeukala, bai, oso erlazio asko zitula eta bar, eta baita ere etzitula ohitura ez osasuntzuak. Orduan, segurazki horren atzean dago bere bizikopenaren sekretua. Izortze, esan duzu hasieran, lagin asko hartu zitzaizkiola, azterketa ikerketa asko egin zirela, datu asko lortzen direla. Lortzen diren datu hoiek, esan nahi dut, luzaro bizitzeko ohitura osasungarriak ematetik haratago, beste moduren batera aplikatzen dira, erabiltzen dira? Nik uste dut ezetz, ez? Beste kasu honetan, helburua zan bakarra, zan, guazen ikustera lagin guzti hauetan dauden parametro guzti horiek zer lasio auki dezaketen biziraupenarekin, eta hori da egin duten gauza bakarra. Nik ikerketaren limitazioak ikusten ditut, segia da emakumea 117 urte zitula, baina pertsona bakar bat da. Esan nahi dut. Eta beti esaten dugu, horrelako erlazioak aurkitzeko, erabiltzen ditu laginen kopuru asko zondia izan beharko lukela, ez? 117 urteko pertsona gehiago beharko genituzke benetan ikusteko aurkitu izan diren parametroiek eta biziraupena erlazio haute dakaten ala, ez? Orduan, ikusgarria da, bai, erabilgarria ez dakit zein puntutaraino, ez? Hori bai, dirutza bat utzi dutela, hori ziurtatzen dizut. Eta hemen beti esaten duguna, ez? Gauza bada 117 urte harrapatzea, baina bestea da 117 horiek nola harrapatzen diren. Ondo osasuntxu iristen baldin bazara, oso ondo, baina 117 horietatik azkeneko 25 garrastaka pasagarra baldin badituzu, ez dakit, iraute hutsak zenbaterainoko zentzua. Egia da, hainbeste irauten duen jendeak normalean ondo irauten duela. Hori egia da. Buruz eta oso ondo eta fisikoekin nahiko txukun, eta nik ezagutzen dituan 100 urte bueltako kasu gehienetan, oso ondo iritsi dira azken kilometrora, eta, horrek enbila puntuat ematen du. Ingurune sozial oso estimulagarria zuela, Hemen, guk askoten aipatzen dugu, lagunek salbatuko gaituzte, begira kasu honetan ere bai. Beraz? 117 urte. Bueno, ikusiko dugu, bendik aurrera horrelako kasu gehiago izaten ote diren. Izortze Santin Gomez, eskerrik asko, gaurkoan ere gai ezberdin hauen inguruko argibideak emateagatik, zorionak berriz ere, jasotako sari horrengatik, eta mendik aste batzutara izango dugu, berriz ere zientziari leio irikitzeko aukera. Bai, eskerrik asko zuei, ondo segi. Agur. Abby Lincoln entzuten jarraituko dugu, atzori hitz egin nizuen, estatu kolpe baterako soinu banda izeneko dokumentalaz, eta, hor deskubritzen diren gauza askoren artean, artista puxka hau, Abby Lincoln, Softly as in a Morning Sunrise. For the passions that thrill love and lift your heart to heaven are the passions that kill love and let you fall to hell. So ends each story softly, as in a morning sunrise. The light that gave you glory will take it all away. Oh, softly, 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 softly.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Itxututa gaude, ta denborarik ez dauka gehiengoak beste non baiten egon nahiko luke orain aukeratu zure drama pantalla ispilu bata hauxe da jasoko duzu Historia ezagutzeko modu asko daude. Bidaiatzea izan daiteke hoietako bat eta guk gaur garraiobide bat aitzakia modura erabiliko dugu historia ezagutzeko. Garraiobide eta lanabes ere izan da trena eta hain zuzen ere trena ardatz hartuta historian bidaia bat egingo dugu. Burdinbidearen Euskal Museoa ezagutu nahi dugu, Azpeitian dago kokatuta eta bertan ikusi dezakegun bildumak lagunduko digu Burdinbideak historian zehar izan duen garrantzia hobeto ulertzen. Horrez gain, museoak duen eskaintzaren inguruan ere, ariko gara eta makinista modura Burdinbidearen Euskal Museoko zuzendari den Juanjo Olaizola izango dugu gidari. Juanjo, egun honetan ongi etorri, bigarren kafera. Egunon zuei. Bueno, Juanjo, okerrezpanago gainera duela gutxi trenean bueltatxo bat egin duzue, alemaniar talde bat egin, eta ez dakit trena itzali berritan edo itzaltze lanetan harrapatu zaitugula uste dut. Ointxe, justu ointxe bertan itzali dugu ja lokomotora, bai, etortzen die, azte zerpare bat ditere etortzen diete Alemaniko tur operadore bat bere turistekin, eta beti eskatzen dute ditia bidaia trenian, eta bueno, hortarako gaude, egiten dugu bidaia, eta kitxo, uste ondo pasatzen dutela, eta hori da garrantzitzuena ondo pasatzea, eta pixkat ere gure historia, gure trenak, gure ingurua, ezautzi ere bai. Juanjo, harridura eragiten di horrelako tren batean ibiltzeak? Hombre, bai eta esatik, alde batetik, edadeko jendea ere, orduan behak gazte zirenien, ez hautu zuten olako trenak ere bai, ezta? Hombre, gaur Alemanian bada bituta abiadurendiko trenak, eta ez dakize, eta olako katxarro modernoak ezta, baina behak gazteetan zer ez hautu zuten. Eta ere hemen Pirineoan egon aldean, egoaldean ez da oso normala egotia olako tren museoak edo tren turistikoak, eta baina Alemanian, eta ez pentsau Britainia Hundian, bakarrik Britainia Hundian da gaur egun 800 lurrun lokomotora martxan. Tren turistikoetan, museoetan, linea normaletan ere bidai bereziak egiten, no? Ikusi dugu Harry Potterren pelikula ez, nola juten da Harry Potter eskolara lurrunezko tren batean, lurruneko makina dekan tren batean, makina hori ez pentsa bakarrik jarri dela martxan pelikula hori eteko, makina hori normalin ibiltzen da, han Eskozian eta han Highlandsetan ibiltzen da, asteburu guzetan martxan dago. Baina ez dut, Britainia Hundien da 800 lurrun lokomotora martxan da dela gaur egun, eta asteburu guztieta, eta azken serrere askotan, ibiltzen dira herri batetik bestea, o museon barrun, egiten bere zibiziak eta bere txangoak. Bueno, asteburu guztitan ez, gure lankide June Romatete izan delako guain dela gutxi Harry Potterren trena ikusi nahi zuela eta joan zen egunean, hain justu mantenulanak ziren, eta... Haze sorte txarra, bueno, datu horrek aipatu duzuna, Juanjo, balio digu ez, perspektiba moduko bat jartzeko. Gurera etorrita Burdinbidearen Euskal Museoa, kokalekua bera ere Azpeitian egotea, ez da egite, hausazko kontua ez dela uste dut, ez da, Juanjo? Bueno, arrazai asko batik jarri zen hemen, baina lehen azan zeatik urte batzu lehenuo, 3 urte lehenuo, itxin zen urlako trena, pena, hundi bat izan zen trena iztia, badakizu, iztia, gauzak iztia, o apurtzia, errexea da, gero berriro martxan jartzea, hori ja asko zailagoa da, ez? Eta nola, itxita zeo, klar, tren museoak behar dugu gauza bat, da, lekua. Museo guztiak ejatzen diete, ez dakatela lekua, beti espazioz faltan, eta bere bilduma badie kuadroak eta ez badakate lekua, gure bilduma diela lokomotora, kotxeak, goiak eta tranbiak eta pentsa, eta ez denei pentsau, itxas museoa ze problemiko du, eta etortzen da, egun batean, portabioi bat, eta sartzen dugu hau, ez? Baina, orduan, klaro, hemen Azpeitiko geltokia, ezen geltoki normal bat, ez? Herri guztietan, trena dagoen herritan gutxez, dago geltoki bat, bere sarrerakin, erosteko txartelak, eta igual bat edo bi solairu daukate gainean, eta normalien antzinen estazioan bizi zen geltoki nagusia eta bere familia, ez?
baina normalien hori dakate eta ezer gehiago. Baina Azpeiti izan estazio berezi bat, zehat izan Urola trenaren bihotza. Eta ordan, bai dago, antzineko ezautzen duguna estazio bezala, ez da, eraikin hori da tokien da takillak eta bar, baina gero ere zuten aldeatetik bulegoak, zeatik, nola zan, konpaini independiente bat, bere administrazio eukin behar zuen, ez da, ordan zuten bulegoak, gotekoan, trenaren zuzendaria, noski, eta ere nominak iten zutenak, erosketak, eta bar. Eta gero beste aldetik zuten, kotxetegiak, gordetzeko, gau ez trenak bukatzen dutenien bere zerbitzua, gordin bierdia, eta oberena da aterpez gordetzia ez, eta gaina, gaur igual trenak, aluminioz egiten diate gehienak, eta ez diate erdoitzen horren beste euritekin eta bar, ez? Baina garai hortan zieten egurrezkoak, burdinezkoak eta eurilekin, bere ala estropetzen zieten, ez? Orduan, hemen ere ikizieten bere garaian, iten du egun urte, kotxetegi eder batzuk, dakatela gaina bere lantegi originala, ez? Tren hau, esan pixkat independientea, Zumarraga Zumaia, ezakan zer ikusirik, kostako trenakin, Renfeko trenakin, eta ez errez, ez? Orduan ere, sakaten bere lantegia, egiteko trenaren mantenimentua, konponketat eta bat. Eta gaina, lantegi hori oso berezia da guretzat, zeratik da, makina herramientan museo txiki bat, zeratik. Lantegi hori martxan jarrezen 1925, eta urlauk ez un problema zen, bere historian zehar, 60 urte egon zen martxan, egin zutenien oso ondo, kategorizko trena egin zuten, eraikin ederrakin, trasatua oso ondo planteauta, elektrikoa, gara jortan, 1925 tren elektriko izatia zen, gaur egun bezala, abiadura handiko trena, ez da, azkengo teknologia. Baina gero, 60 urtetan zuten gastatu, ez da ni txikita ere ez berritzen. Eta, klar, 60 urte ondoren, lantegi hori 1925ko lantegi hori jarraitzen zuen lanian. Bere motor bakarrakin, eta bere motor horren indarra bialtzen, 16 makina herramienta da, bialtzen indar hori, korrea, poleak eta enbarrado bereziekin. Da, irautza industriala zizenetarako lantegi bat, ez da, orduan da, guretzat altxor berezi bat lantegi hori. Eta gero ere, claro, Azpeitin ere kokatu zuten azpizentrala. Etako trenak, esan dugu, elektriko zala urolako trena, baina trenak normalien ezin dute erabili zuzenien, guk ere etxean ezin dugu erabili zuzenien, ez da, altaten zineko torre horiek erematen duten indarra, transformatu behar da, eta orduan hemen ere zion azpizentrala, transformatzeko eta errektifikatoreko ere bezak, normalian trenak garai hortan erabiltzen zuten korrente kontinua, eta ez alterna dela, torre erraldo horiek bialtzen duten korrentea, dela normalian alterna, ez? Orduan zan leku bat oso aproposa olako museoa zartzeko, eta lekua zean gordetzeko trenak. Eta beste aldetik, ere pentsatu zen, Urolan baiaran, Azpeiti bere interes turistikoa da, hemen parean dago Loiolako etxe santua, zestuako baino etxeak, eta bar. Eta pixka bat horrekin, eta gauza batekin eta estekin, horregatik erabaki zen egitea museoa hemen Azpeitin. Juanjo, testu inguru guztia bikaine azaldu diguzu, aipatu duzu baita ere, makina erramientaren kontu hori, museoaren altxorretako bat bada, ez da, museoak duen bilduma hori, eta trenez haratago aipatu dituzun makina erramienta, jantziak ere bai, ondare asko dago, bada altxor bat hori. Bai, noski, lantegiekin jendea ikusten duenean martxan, geratzen da, egia esan da, harrituta ez, eta hau dola da bil, eta bai da, handago motorra, eta berindarra, bai da, korrea honekin, eta orduan gaina pentsau, gaur egun ere ze garrantzia daka Euskal Herrian makina herramienta industria, ez da, estatuko lehenak, eta Europan zehar, ez dakit, Gipuzko ez dakit, estatu Europan zehar, ez dakit, 7garrena, o 6garrena industria hortan, ez da, orduan, guretzat ere, pixkat, arrotasun bat, eukitzia olako lantegi bat. Originala eta martxan dagoela, eta gaina harreman oso nadakago ere Elgoibarreko makina herramienta eskolakin, eta beraiek, beran dakatenan museo bat ere bai oso polita Elgoibarren, beraiek etortzen eta askotan guri laguntzea egiten gure makinaren mantenimentua, martxan jarraitzeko, eta claro, arte derraen museoetan daukaten gauzak jaio die, sortu die, begiratzeko, kuadro bat ez du zertako balio, baizik zu begiratzeko, eta disfrutatzeko ez da bai da ze polita, eta bai da ze merito daka,
Baina trenek eta makinek ere ez diete jaio hortarako, ez diete jaio kontemplatzeko, bueno, behiek igual pentsatu dute baiez, ikusten zenien pasatzen trena, ez da? Baina jaio diete mugitzeko, garraiatzeko jendea, garraiatzeko merkantziak, eta makina herramientak ere jaio diete lan iteko, eta orduan guretzat proiektuan hasieratik oso garrantzitsua da, izan da, bizia ematia gure trenei, gure bagoiei, gure kotxei eta gure makinei. Eta horre, Juanjo, mantenu lan handia eskatuko du, pentsatzen dut? Bai, eskatzen du, baina, bueno, gogoan ukin behar dugu ere bai, museo dala Euskotrenen parte, ezta? Eta Euskotrenen dakagun langileak etortzen dute gure mantenimentua. Adibidez, hilero etortzen dute egitea trenaren revisioa ikusteko, galgak ondo dade, neurri guztiak ondo, frenatzen badu balastak eta ondo dadeo ez, eta bar, ezta? Gogoan ukin behar dugu, gaur egun ikusten dugu Euskotrenen, eta Renfen edo bezalekuetan ez, baina ikusten dugu Euskotrenen tren oso modernuak, ez da, girotuakin, ate automatikoak, eta baina trenak ez diete egiten kotxeak bezala, ez da? Ford o Renault azten du egiten modelo bat, eta zenbat milaka kotxe igualak egiten du, eta orduan bere produzioa oso automatizatuta dago. Baina trenak ez, kafen bertan, hemen behasainen, baiten dute ezakin norako, oso orako 100 tranbiekin zuten, o dalde egiten, eta 100 gehiegi, baina normalian Bilborako egin zuten 7 tranbia. Gasteizerako lehen egin zuten 11 eta gero beste 7 ezberdinek. Orduan dana da trenak eraikitzi eta oso artesanala. Ez dago produzio kateak edo automatizazioak eta orduan profesional horiek ia ez dizan berdina jola saiola, baina ia bai, berdina jola saio konpontzia tren elektriko modernoena edo lurrunezko lokomotora bat. Azkenien dana da kaldereria, mekanika eta ez da? Eta, Juanjo, kontatzen ari zarenari helduta, apur bat, bada burdinbidearen Euskal Museo hau nolabait ere, historian bidaia bat egiteko, eta gurean historian izan den bilakaera ulertzeko modu bat ere bai, eta akaso, jende askorentzako, historian gertatutako hori ezagutzeko, liburu lodiak irakurtzeko pereza puntua duenarentzat, bada oso modu dinamikoa museo honetan bisita bat egin eta historiaren bilakaera hori ulertzeko saiakera hori egitea. Noski, horregatik esan deguna ez, guretzat horregatik oso garrantzitsua da trenek ibiltzi eta horregatik asteburu guztiek, aste santutik, oain bukatuko dugu, azaroan bi bukatuko dugu denboraldia, baina bestela asteburu guztietan, aste santutik azaro hasiera arte, ibiltzen gira gure lurrunezko lokomotora bat zuekin, sarrena 1888koa da, ja 127 urte dauzka, zu gazti eta makina bina euretuzun Gernikako trena, eta gero gerran bomba bat izen bere gainean, Alemaniarrak bombardaketa egin zutenien Gernikan. Eta guretzat oso garrantzitza da hori jentea, esperientzia hori eukitzia zen ibiltzia antzineko tren horietan, egurrezko eserlekuakin, lehioak zabaltzen dietela eta izten dietela, ez dakatela noski eize girotua, eta esperientzia hori bizitzia oso garrantzitsua da. Eta ere askotan, asteburuetan ere, martxan jartzen dugu antzineko tranbia bat. Eta hori ematen digu, aukera kontatzeko jendeari pixkat ere bai, nola trena pasatu du lurrun indarratikan, bere garaian oso garrantzitsua zen, baina zuetan ikartean oso garbia ez da. Nola trenak egin zuten ere bere evoluzio ekologikoa eta pasatu zuten erabiltzea elektraindarra kotxe baino askoz lehenuo, eta Euskal Herriko lehengo tranbia elektrikoa adibidez, inauguratu zen Bilbo eta Santurtzin artean 1896an, eta kontatu pixkat historia hori nola sortu zen tren elektrikoa eta tranbia elektrikoa, ia elektrizitatean batera, garai berreina eta zan teknologia bat garai horretan oso berria, eta gustatzen dugu hori kontatzea eta jendea pixkat ulertzea historia sarronek, baina bueno, azkenian guk ere indarra ematen jogunien botoi batei sakatzen etxean argia piztutzeko, zer ikusi ditaka historia guzti horiekin. Juanjo, bisitariaren perfilaren inguruan, museora gerturatzen direnen inguruan, ez dakit, historia zaleak gehiago diren, tren zaleak gehiago izaten diren, bestelako kuriosoak izaten diren, perfiletako jendeak bisitatzen du museoa? Bueno, denetatik pizkat, tren zaleak noski etortzen dietela, ez da? Baina horiek askotan ez diete sartzen museora, arkitzen dugu trenbidean zehar, argazkiak egiten trenari, nola pasatzen da, goiti bera, berekeakin eta ziete gero sartzen museoan. Baina historia horiek, aldegu esan ere, oain udazkenian, neguan udaberrian, etortzen dira asko, taldeak, alde batetik eskolak,
baina ere, esan dugun bezala gaur etorri diate alemanak, bilar datozte jubilatu talde bat, eta jubilatuak, turistak, eta olako taldeak. Eta asteburuan zehar normalien etortzen diete familiak. Ezta, gurasoak, seme-alabakin, txakurrakin, ere, etortzen diete. Behin etorri zen bat, txori batekin. Bai. Pentsatzen du bitxikeria mordo bat izango dituzuela. Juanjo, sarreran aipatu dugu, lurrun trena utzi berritan zeundela, gaur goizean ere egin duzuela bueltatxo bat. Urolako trena aipatu duzu, konta iguzu apur bat urolako trenaren inguruan, ze funtzio izan zuen, ze garantzia izan zuen urolako trenak inguru horretan? Oituta daukagula karretera leku guztietara, eta kotxeak, eta autobusak, eta lurralde bus, eta bar, ez da? Baina egiten du egun urte zioten olakorik. Pasean autobus bat, 1907 jarri zen autobus bat Azkoititik Donostira. Behar zuen, traiektu guztieteko ia 3 ordu. Pentsau, nola izango zen, autobus hori, baina ere nola izango zieten garai hortako bideak, ez da, meagatikan, meaga jetxi, zadaustik, hori jo, bueno, abentura bat zen, ez, orduan, klaro, etorri zenien trena, izan zen, iraultza oso garrantzitsua. De hecho, zen beste konpainia bat, iten zula ere autobusekin, lotu bakarrik Azkoiti Arroako geltokiakin. Garai hortan, asko zobiagoa zen, hartu autobusa bakarri ezeonian beste aukerarikan, eta ja, alzenean hartu trena hartu, orduan, ezieten autobusa juten, ez da Zumaira. Arroako geltokian iten zenun transbordoa, juteko ja Donostira, ez? Eta orduan, enpresa hori, ikusi zonian trena inauguratzea zijoala, esan zuen, trena jartzen bada martxan, ez dakagu zerre eginik. Eta orduan, junzieten trenen ardura duen gana, eta bueno, hemen dakagun lantegian makina herramienta batzuk nahiko onak, eta ladro zinzinati bat, eta bueno, kategorizko katxarra. Nahi bazita erosi, eta trenen erosi makina ditako, behak ikusiten trenen kontra ezin zutela gai hortan, egiten du egun urte ezin zutela ezer egin. Orduan, claro, hori zen lotzia Urola Baiara mundu modernoakin, ez da, gaina alde batetik. Zumaian, zaukasun aukera konektatzeko kostako trenakin, eta juteko adibidez, Donostira, ona ebasen ere, Eibar, Bilbo, Durango, eta bar, ez da. Eta gero, Zumarragan ere, zaukasun aukera konektatzeko garai hortan zena norteko trena, gaur egun Renfekua, ez da, eta orduan, alzenun hartu trena adibidez, sestuan, ez da, baina etxeko jendea, turistak etortzen zietena. Alzen etorri Madriletik, turista elegante horiek, Zumarragaraino norteko trenian, eta Zumarragan transbordoin, eta hartu Urolako trena, baino etxerainetako gaina, baino etxeak zakaten bere estazio propioan, zestuan. Orduan, aukera asko eman zigun, zabaldi zigun mundu, ez da, Urolako Baiarari. Juanjo, luze jarrai genezake honen inguruan hitz egiten, baina irratian ere denborak agintzen du. Ondo iruditzen baldin bazaizu, Juanjo, gaurkoa hemen utziko dugu, baina egin behar dugu hitzordu bat, bertara joan, Burdinbidearen Euskal Museora joan, eta bertan, zurekin, ondo bidean bisita hori egin, eta erreporte modura grabatu, eta gure entzulei, Burdinbidearen Euskal Museoak eskaintzen dituen, eta jasotzen duen ondare guzti horren inguruan, behar bezalako erreportaje bat egiteko. Beraz, Juanjo, ondo iruditzen bazaizu, gaurko hemen utziko dugu, eta datozen egunetan jarriko dugu hitzordu hori, bertara bisita egin, eta bertan luz eta zabal behar beste adina denbora aritzeko. Bale, nahi dizutenian, hemen zaudeste zuen etxian. Eskerrik asko, Juanjo. Bale, gero arte. Goizeko 11:00 entzuleok, gustora, baino gustora aritu gara Juanjo Laizola eta, Burdinbidearen Euskal Museoa eta trenen historioak entzuten, baina aurrera egin behar dugu eta segituan gure urrengo kolaboratzailea ere prest daukagu hemen urrengo minutuak egiteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Eukene Larrartek liburuak irakurtzen ditu, eta gero gure estudiora etortzen da, hautsak
arrotzera. Horixe esan genezake dela gure kolaboratzaile honen lanaren laburpena. Azkeneko hemen izan zenean, 9 milioi pertsonek irakurri duten The Housemaid edo asistenta ekarri zuen, eta esan zuen, ez zitzaiola gustatu. Gaur, aipatu zigun, bere garaian ere, gaur ekarriko zuena beste kalitate bateko liburu bate izango zela, eta espero dugu gaurko sekzioa lasaitxegoa izatea egun hon eukenela arte. Egun hon. Ze liburu hartuko dugu hartatz gaur? Gaur Uxue Alberdiren Hetero. Ara, guk ez genuen lokatzetan sartu nahi, baina liburu honek inguruan badu polemikatxoa, baina tira, hetero izango dugu ardatz eta nondik hasiko gara? Bueno, eske zuk esan dezu, ez? Nahiko liburu guazen esatea komplexu xamarra dala, ez? Gainean bi aldiz irakurri behar izan deten liburu bada, lehen urten argitaratu zen, 2024an, eta nik lehenago ez nezkan Uxuen referentzia banekin zein zen, baina lehenago ez nun beha irakurri, eta lehen urten, egia esango, izenburu gati gidatu nintzen, ez? Eta, aurre ideia bat inun, hetero, basatezu, heterosexualitate buruz izango da, ez? Uste dut oso orokorra izan zela pentsakera hori, badakizue, gaur egon liburuekin, aurretik lehenago ere egiten direla horrelako albisteak, prentxaurrekoak, prentxagoarrak, eta guri iritsi zitzaigun azalaren argazkia, Uxue Alberdiren lan berria, hetero izenekoa, eta jak tente jarri ginen esanez. Aldator Uxue hemen hetero patriarkatua astintzera, ze jaso genuenean azala esango nuke uste dut sinopsia ere ez genuela edo ez zutela argitaratu eta orduan uste dut orokorra izan zela sentsazio hori esatea hetero hemen gai interesgarri badago. Bai, gainea halko nuke honitzeiten ontaz, laburpena handi bat imarra izan dut, eta lehenengo aldiz irakurri nunen, gehatu nintzen sentsazio batekin, gauzatzek ulertu nitun, baina sentsazioa liburu guztian nula ulertu. Osea, pixkat tonta sentitu nintzen, ez? Eta gero, gustatu zait, honen aitzakiakin berriro irakurtzea eta sakonago, ez? Baitare, ikusi dute liburuan aurkezpena, Uxuen hitzak, eta ja pixka dena kontutan hartuta, eta bigarren aldiz irakurrita, ulertu etela. Eta etengabe, lerro arten ulertu edo irakurri behar den liburua da, kebakon segundas, pixkate baita. Askotan, nere ustez, nahiko biok dien gauzak baita gertzen dira, ez dutenak ez da izema buelta eman behar ulertzeko, baina, astuna, ez da nola esan ez, konzentratuta irakurri behar den liburu bat irutze zait. Eta, Uxue Alberditaz pixkatitzeitearen, nor da Uxue Alberdi ez? Bea, euskal idazle eta bertsolaria da, eta, kazetaritzan dago lizentziatua, eta 2003an hasi izan bertso paperleak eta irabazten, Durangoko Jule Azpeitia izan zen lehenengoa, eta ondorin etorri ziren 2006an Xenpelar saria, eta 2008an bertsolari gazteen Osinalde saria. 2005an lortutako idazle gazteentzako Igartza bekari esker idatzi zuen lehen liburua, Igartza saria, hortene baita polemika sortu duen hori, ez? Azkenen ez dakitze azkize kopuru da, baina, kopuru importante bada diruna. 10.000 euroko sariara. Bai, eta, ez ezkoa esan dio, ez? Saioak, azkenen kafek ematen dulako saria okerrezpanao, eta Israelekin daukan lotura batik, eta, hoixe, eta, 2007an beste sorkuntza beka bati esker, Joseba Jaka beka hain zuzen ere, Ulki Jokoa ipuin liburu idatzi zu, 2013an Euligiro ipuin bildumar itaratu zuen, eta, eta bar, baina, azkena denda ostekoak 2008an, eta gero 2024an, hetero liburua. Gero ere baita literatura tailerren irakasle, iritzi artikulugile, itzultzaile, irakurle taldeen gidari, letragile, eta gero baita gustatzen zait, berak sortu zune baita bertso eskola feminista, eta nahiko interesgarria iruditzen zaitu ere baita, beraz, Uxue nahiko eredugarri, eremu desberdinetan. Eta, heteroren nondin orakoak, ez? Pixka bat hasieran haste naiz, liburuan sinopsis moduko bat ateatzen, da esatez eta liburuan nondik hartetze sinopsis dauke, ez? Horratikan, gaurkoan pixkat ingotena da, spoilerrak ongoia, azkenen, 8 ipuiek edo istorio desberdinak osatzen dute liburu hau, beraz ez da novela bat, daukela trama bat eta bukara bat, eta jazta, ez? 8 ipuin txikik edo motzek osatzen dute, orduan pixka batzuk hartuko ditut, eta hoiek analizatuta, pixka zemezu nahi duen
bidali, baina, bueno, argi da ona da, ba, bueno, izenburua abia puntuta hartuta ni behintzat hortik hasi nitzala irakurtzen, uste nolako, ba, bueno, heterosexualitateri edo heteronormari, edo, bueno, ez dakit nola esan, hortik joango zala, ez? Eta ez, pixka bat hetero arauarei buruz, gero isuek esateu ez dela horri, bueno, hoi aurrago ikusiko dugu, baina, bueno, tira, hasi nintzen abenturan, eta irakurtzen hasi nintzen, eta, bueno, esan bezala 8 istorio dira, eta istorio guzti hauen protagonistak, edo gehienak emakumeak dira, eta gizonez ari dira, nagusiki. Haiek gizonek emakumeetan utzitako arrasto ez. Gizonekiko espektatibez eta dezepzioez. Eta unean bertan egin eta esan ez diren hori ez. Ba, gizonak ageri dira maitale, lagun, edo aita moduan. Aitaren figura ere baita gira da asko agertzen dela, Uxue berak ere esaten du hasieran asko gusta ez zitzaiola bere aitaren figurari buruz mintzatzea eta are gehiago idaztea, eta orain etengabe idazten duela bere aitari buruz. Eta, bueno, alderdi literarioari dagokionez, bueno, esan detenez oso interesgarria da Uxue hitz egiten entzutea, benetan asko gustatu zait idazle hau, eta bere liburu gehiago irakurriko ditut. Eta, bueno, berak esaten du hasieran bera zentratzen zala pixkat idazten narratibogoa o literariogoa den hori buruz, eta oinez, oin ja idazten duela pixka bat bere realitatetik. Eta, bueno, elkarrizketatzailea de baita galdetzen zion, beldurrakin idatzizu, liburu hau, beldurra eman dizu, eta idaztea ez, baina argitaratzea bai. Eta normala da, azkenen ikutzeitua gai batzuk nahiko guazen esatea kontrobertituko, polemikoko, bueno, igual ez dianak itzeiten, osea, irutzezte benetan Uxue dela, kiston pertsona bizkorra, inteligentea eta badakila hori espresatzen, eta bueno, horri buruz, Behar baita azmarratzo ipuin hauek fikzioak diela, baina, bueno, aldi berene baita ipuin baten bere inizialak ere agertzen dira, orduan, bueno, ulergenezake bera ere protagonista izan dela, baina, bueno, nik uste idazleare baita bera pixkat errefuxiatu behar dela, edo gorde behar dela, bueno, fikzio puntu bat dauka, edo errealitate puntu bat, behar esaten du, askok badirela bere bizitzan gertatutakoak, baino fikzio puntu bat ere badutela, eta pelikuletan eta bai asko gertatzen da, ez? Nik uste pixka dela el komodin, ez? Nik uste dut jende askori gertatu zaiola, liburua irakurtzea, eta pentsatzea, hoi nik historia ezagutzen dut. Edo nik ezagutzen dut hau gertatu zaion norbait, edo honek antzondia dauka beste honekin, bai. Bai. Bueno, hasiko gea pixkat ipuinakin, laburpen txiki bat ingot ipuin bakoitzana, eta ea hortikan ze ondorio ateatze deun, oso ez da irakurketa ite zuen. Esan barraukat oso zaila dela gian nik inbardeten aitea hola, ze ez dakit nola esan, ez da ondo espresatzen esan nahi duna, eta garrantzitsua nik uste berak espresatzen duen modua, baina, bueno, nahiko implizituki saiatuko naiz azaltzen. Orduan, bueno, kapitulu bakoitzak historia bakoitzen kapituluak oso izenburu politia dauzka, pila gusta ez ezki, eta adibidez lehenengoak landareek azteko behar dutena. Oso politia iruditzen zait. Eta, bueno, ben protagonistak Laida eta Javi dira, bueno, bikote badie, eta gero daude Iria eta Andre. Eta, bueno, lagunak egin diren bizilagunak dira, eta, bueno, pixkanaka ondoko etxean bizi diren bizilaguna, bueno, harremanak eukitzen hasten dira, batek egun baten bere seme-alaba zaintzen ditu, gero besteak, paseoak ematen dituzte, eta bai Iriak, bai Jabik eta bai Laidak Iriarekin, bueno, laguntasun harreman bat hasten dira egiten, baina pixkat individualki, ez? Eta, bueno, pasarte desberdinak kontatzen dituzte, eta adibidez baten baita, bueno, azkenen nahi da, Uxue ulertu behar da idala historio bat kontatzen, eta aldi bakoitzen pintzela bat botatzeula hor, eta ikitzula como txirriat, oza ez bakizu, eta horietako bada adibidez, Iriaren senarrak, Iria kontatzen du, sexu irrika asegaitza daukala. Eta egunero ematen saiatzen naiz, dio Iriak Laidari. Eta listo, osea, ez du azalpen gehiago ematen, azterketa gehiago ematen, ez? Gero ere baita, Laida tesi baten ikerketa egiten izan, emakumeen desirari buruz, eta bere tesi zuzendaria gizonezko bada, ez? Ez du ezer gehiago esaten, ez du esaten, pixka txirriatu iteitez gizon bat izatea emakumearen desioari buruzko zuzendari izango dena, ez? Baina, bueno, horru zen du, eta gero ere baita, baten Iria eta Javi juten dira lagunak, ez? Bizilagun laguna direnak itxasora bainatzea,
eta galdetzen dio laidak etortzen danen bere bikotea. Eta bia bakar juntzate bainatzea, eta bai, eta biluzik, eta bai, eta esaten dio Jabik irripar batekin, ze geloskor. Ba, bueno, pixka bat hau edia ataituten 3 puntu edo 3 pasarte, ba, bueno, esatezuna, ez dakit nola esan. Ez diak izan gauza potentek, fuerte, ez da gize, baino igual oso barneratuta dauzkeun gauzak die. Bueno, gero adibidez urrengo historio bat, bere izenburua Irla da, eta, ba, bueno, hemen nik uste bai dala gehienetarikoa gustitzen. Hau da, nik uste dut izan den bueno, zakit, nik pasarte honen inguruan askotariko iritziak jaso ditut, eta badakit jendeari pixkat min egin diola hemen aipatzen denak. Bai, gaina hauen ulertuko duten zule. Bai, hori da, kontatu. Bai, ba, bueno, militante idealizatuei buruzkoa da. Vale? Orduan nik nire ustez pasartea bueno, oso ausarta da, eta nik uste bideo honetatik edo honengatikan esaten dula idazteko da argitaratzeko beldurraz mintzatzen denen, adibidez historio honekin bai daukela zer ikusia, ez? Eta, bueno, ba, historioa hasten da, ba, nutrizionista konsulta batean, eta, ba, hemen da Uxuek bere inizialekin idazten duenean, elkarrizketa moduko bat ematen da, Peio eta U-A inizialekin dagoen beste pertsona da, nik Uxu esango dut, horrutzeko dugu, bea dene dala ez, eta, bueno, hizketan hasten dira, eta ematen du, ba, bueno, aspaldiko lagunak diela, eta, ba, bai, duela urte batzuk, ba, bidai bat partekatu zuten, Kubara, eta, ba, bueno, bertara juntzian, bera adibidez bertsolari bezala, juntzian baita kazetarin bat, dantzarin bat, eta, ba, bueno, bertan Kubara juntzian euskal erbesteratui, ba, bueno, aberri eguna bertan ospatzera, ez? Eta bueno, batira, bertara juntzian, eta Uxue kontaktatu zuen, ba, Peiorekin, pixka bat hitz egiteko histori ez, bidai horri buruz, ez? Bera, liburu bat idazten ari dela, eta laguntza pixka behar dura, pixka memoria refreskatzeko, edo pixka bat partekatzeko urte batzuk pasa, eta gero, esperientzi hori, feedback bat eukitzeko. Eta, ba, bueno, Kubako bidaia hasten dira hitz egiten, eta, ba, bueno, behin are iritsi zianean, konturatu zian erbesteratun artean, ba, bueno, izen potolo batzuk bazeudela, ez? Eta Peioren hitzak dira, literalki, niretzat Kuba nahi izatera atrebitzen ez nintzen guztia zen. Baina beste bat izateko aukera ere bazen, beste identitate bat probatzekoa, batez ere neskekin. Nik ez nuen emakumeen desirarik sekula sentitu, ez da neure amarenik ere, aurra nintzenean. Asuntoa ez zen han larrutan egin dezakeela, asuntoa zen zuriak eta turistak izate utxagatik desiozko begiradek inguratzen gintuztela. Niretzat lehen aldia zen neskak gauza goxoak esatera hurbiltzen zitzaizkidana. Agian zuretzat zaila da ulertzen, esaten dio Xueri. Ja, pixka bat, ez dakit, Bueno. Eta gero, ba, Uxu ere baita jarraitzen du, flipat egiten duela, ba, adibidez, kotxetik nola txistuka eta barraitzen ziren neska emakume kubatarrei, ez, eta gian, espero zezakeela kubatarren gandik, baino ez, euskal pertsonen gatik, euskal erbesteratuta zeudenen gandik, ez, nola ibiltzen ziren txistuka Kubako emakumeei, gero ere baita erbesteratutako batek Sebas edo Charlie izenazun behin Peioi hartu zion, eta, ba, bueno, eman zion gau batean, ba, bueno, beste emakume batekin sexu aukitzera eta ordaindu egin zuen horretarako da. Bai, eta beren lehen esperientzi sexuala horrela izan zuen ere baita, gero ere baita egun baten ere baita bi adin txikikoekin besteratu gaua pasa zuten, eta hurrengo goizean bi gazte hoiei nahiko gaizki tratatu zien, ez zien kasuik egiten eta eta Uxuerentzat ere baita pixkat inflexio puntu bat izan zen, ez? Nik uste azkenen beak gauza bat espero zula, bertara jun, aberri eguna ospatu, erbesteratuekin ba pixka bat, ez dakit, beste esperientzia bat espero zuen, eta gero hortek etorru zen, ba nola bait pixkat, ba beldurtuta, ez? Eta azkenen zian, ba, euskal, militanteak, eta beraien joka bideak, guazen esatea matxistak, ezagit nola deskribitu, ez? Bai, holaxe. Bai. Eta da horrek, arramazka egiten duela, ez? Edo digula, ze euskal militantearen figuran, guretzat badago figura horretan, ez egit jatorra eta sanoa, eta ez egit zer, eta gize, eta gero, onartzea,
hor ere badaudela jarrera salagarri batzuk, bagian kosta egiten zaigu. Ez dut esaten besteak baino gehiago salatu behar denik, ze hori gaizki iruditzen zait, baina bueno, bai mai gainean jarri beharreko zerbait, eta pasartea irakurtzen duzunean, empatizatzen duzu ez, pentsatuz, nik ere gaizki pasako nuke egoera honetan, joan naiz Kubara aurre iritzi batzuekin, eta ez nago eroso. Bai, da, baina nik usteet kokatu behar gala garai hartan, Ia ez da gaur egun da, nik usteet puri-purian zegoenean gai hori ere baita, eta, bueno, egoera kulturala edo Euskal Herrian, ez? Eta, bueno, azkenen uixuek esaten diogun guztia sexuaz hitz egiten pasatzen zutela, eta, bueno, bat ere esperientzia honatzuela ekarri hortatik. Eta, bueno, listo, hor geratzen da. Eta hurrengo historioa edo ipuña ez ditut 8 kontatuko, baina, bueno, beste bat da, edo baita hau irutu zait, nik uste beste potenteena hau dela. Eta, bueno, izenburua da gizakiaren adin guztiak. Eta kasu honetan protagonista dira Manuel eta Beatriz, Manuel jubilatuta dago, eta, bueno, urtero egiten du zeharkaldia, deitzen diona, eta igerik eta froga bada. Eta, bueno, nik uste dela, itxasoa zeharkatzea batetik bestera, 3 kilometro dira, eta, bueno, pixka bat historia hasten da, berak erabaki duela hernia batekin eta bueno, osasun arazokin abil, eta agian ja aurten ezingo duela egin, ez? Eta bere emazteari Beatrizi esaten dio, eta bere familiari ere baita, ez? Bere seme alabei, azkenen familia tradizio baten bilakatu zen, zeharkaldia edo, bueno, froga hori, eta familia guztia juten zen egunan bertan berari animatzera, animoak ematea, eta ikustera, eta bilobak eta guzti. Eta, bueno, egunan zehar Manuel esnatzen zen, Beatriz egosari egiten zion, irteerara, bueno, kafe hartza juten zian, irteerara laguntzen zion, motxila hartzen zion, esku oialare baita, eta gero ilmugan ere baita bertan itxuitez zion, izardia ere baita matezun kendu behar ziola. Eta ez du ezer esaten, baino lerro artean ze irakurtzen ez du, ez? Pixka bat, Beatriz bere eske oso zaila da, osea, nik ez gaizki ikusten zure senarraria bestea hortan apoiatzea, ez? Baino, jarraitu ingo dut historikin da hobeto uler daiteken, ez? Eske oso zaila iritze zait hau, eta iritze zait gaizki ulertzeko oso errisa dela liburu hori baita. Bueno, orduan erabakitzen dute zeharkaldia urte horretan ez egitea, eta, bueno, froga alternatibo bat egingo dutela, pixka bere osasun beharrei edo denak parte hartu ahal izateko, eta orduan seme-alabek ere parte hartuko dutela. Eta dago hor konversazio bat, non saiatzen diren egokitzen Manuelek irabazteko moduko froga bat egiten. Orduan ez dute egiten motz-motza, pentsatzen dut esplosiboa dela, eta orduan bere seme-alabe gaztegoa direla, bueno, iraziko lieke. Orduan saiatzen da egiten neurri batean non Manuelek iraziko duen. Bueno, eta gero, ipuin honetan, Beatrizek ez dauka ez ahotxik. Ez bai. Isiltzeko bialtzen dio Manuele ben baino gehiotan, zuzendu egiten dio euskeraz baitzen bat oker esan duelako, edola, eta bueno, gero hemen uxuek bai esaten du, azkenen Manuelei neurrira egindako froga bat egiten dutela, ez? Eta hasten dira egunean frogan, Amaia bere alaba eta bere semearekin, eta momentu baten ematen du Amaiak irazingo duela, ez? Eta azken metrotan Manuelek pasa egiten dio, eta Manuelek irazten du. Eta Amaiak, alabak, lasaitasun bat sentitzen du. Ze ondo, aitak irabazi du, ez? Oenikan hortarako dago eta lasaitasuna hartzen du. Baina, uxuek adibidez, esaten duena da, hasteko aitaren neurrira prestatutako froga bat egiten dutela, ez? Berak irabazi behar du, bai edo bai. Talara irabazten nahi dela, aitak pasa egiten dio. Ez dakit, eta gero ere baita, uxuek bere kontatzen du berak liburuaren aurkezpena egin zuenean pasarte hobeto ulertzeko, hau da, argi da uxuek ere baita bizitutako gauza diela. Behin familia bazkari batean bere aitonari pultsoa gota ziola, eta aitonari irabazi egin ziola. Kriston drama. Komunea juntzan negar baten, osea, bea de baita txikitan konturatu zen, bere aitonari irabaztea drama bazala. Zan ospakizun batean, ostra, aiton nahi, etxeko patroiai, pultso irabazi jotez, eta hemen ez da berdina gertatzen, baina kasi ez. Simbolikoki,
familian badago aita edo kasuan aitona bizirik iraunarazi nahi duena. Baina bestetik badago puntu bat non gizartean ez ote dugun beti jolasa prestatu aitak irabazi dezan. Hau da, orduan nik botako izueten galdera da, ez dauka erantzun bat agian, ez? Baina pixka bat, usuek bota nahi duen galdera, ipuin honekin da, jokoa eta joko arauak ez ote dauden aiten, aitonen, gizonen, mesedetan eginda. Ez? Erantzun behar du? Ez dauka erantzun bat. Retorikoa da. Baina, diagaiak igual ez dakit noiz baiten jarri naiz pentsatzen. Osa, igual, bai gertatu danen konturatu naiz, baina kontatzen nahi da, ez dakit oso implizituki da hor idatzita dauke, baina gero egia da ni asko lagundu dit, eta esan barra dauket, liburuaren aurkezpenean bere hitzak, zeberare bai kontatzen, behin ere aito nahi pultsuan irabazi nion da, eske sentsazio eukinun. Bueno, gero ere baita dago beste ipuin bat, alargunak dauka izenburua, eta bertan agertzen da emakume bat, bere seme txikiarekin 4-5 urte izango ditu, eta portuan daude pasiatzen, eta emakume bat ikusten dute bainatzen, eta segituan konturatzen da norden, ez, Maitane da, eta bere bikotea kazetaria duela gutxi, bere buruaz beste egin zuen, Otsoa izena zuen, eta emakumeak ezagutzen du, bere lankide izan zelako telebistan, bere aurkezlea zen, eta ikusten du Maitane nola bainatzen den lasai, pixka bat igeri egiten du, gero bertan geratzen da uretan flotatzen, zeruari begira, pixka pentsakor geratzen da berari begira, azkenen historio fuertea badulako, baina bere bikotarekin ere partekatu zuelako, eta gustatzen zait, menuxuek beraien laguntasuna deskribitzen du Petral lagunak bezala. Ze polita. Uste deno aukola lagun bat olakoa. Laguna da, baina beti ez dakit zirikatzen, erdia sarre, ez dakit. Hola eskribitzen du berarentzat zana gizon hau, eta gero etxea juten danen behin protagonista, bere senarra etortzen da, bera taksista da, superrikatuta etortzen da, eta pixka kontatzen dio, haino ez dio kaso, kaso egiten, ez? Federik kontatzen dio bida Maitane ikusi dut, takize, senarren alargunek gauza asko asmatze dituzte, holako komentario gotatze jo. Eta gero, hortikane baita komentario eta gero, nahi derdala protagonista, pentsatzen du, azten da reflexionatzen, eazten bat egun daramatzan Federekin sexua izan gabe, ikutu gabe, apenas. Kalkulu mental hoi astea botatzen. Eta ez dakit, ez? Zenbat emakumek botako pentsatuko bikote harremanetan hau, eta ero gaina, rematatzeko Fedek esati baizu. Gaur ez dezu semean gelan ingolo, eske, bar gauen zurrunka pila bat indezu. Bai. Hoxe. Eta historia hauek ikuste dituzu, eta irakurtze dituzu, eta esatezu, ze matxistako, ze heteronormatibitatetik, ez, azkenen heteropatriarkatu baten gaude, eta hortikan, baina eske, usuek esaten du, ez dala hetero arauaz doan liburu bat. Ze orduan, liburu guztik hetero arauaz jungo liakela. Sana ez denak perspektiba du ikuspuntu hortatik daudela. Idatzita eta esan buruak esplotatzeit. Claro, eske igual arrazoia dauke. Kara, liburu guztiak ez agian ez da horren beste orokortu behar. Baina, gehiago pixka dala, gizonak aitan figura edo aitonarena, eta pixka figura horren inguruan ere baita sortzen dien dinamikak, baina oski, patriarkatuaren ikuspuntutik edo agian oso errotuta daudena gure barnean edo baita oso normalizatuta, eta mendikan baita, ez dugu aipatu, baino asko gertatzen dana da mansplaining. Beste hitz ingeles batekarriko detena eta azaldukotena. Zer da mansplaining? Nik esplikatuko izut. Bai, hori da mansplaining. Mansplaining. Mansplaining da, neologismo anglofono bat, eta gizon, eta explaining, azaldu, hitzen kombinazioa da. Gizon batek emakume bati zerbait azaltzea, tono paternalista batekin. Lili Rotman, kazetari estatu batuarrak, honela definitzen du.
Azalpena jasotzen ari den pertsonak, azaltzen ari denak baino gehiago dakienean gaiari buruz. Jokabide hori ohikoa izaten da gizonezko baten eta emakume baten artean. Rebeka Solnitek gizonezko batzuk erakusten duten gehiegizko konfiantza eta ezjakintasuna kombinazio bati egozten dio fenomenoa. Eta bueno, pixkat hau definizio akademiko honekin, nik adibide batzu dauzketa adibidez, eskegunerokon pila bat gertatzen zaizkin dibintza sentsazio, bai. Aurregan adibidez, pintxopoten, nela honekin egon, eta nire lagun batzu balaia, birenek, eta bar, asia gimnasia juten. Eta, pixkat ez izaten berain coacha. Pixkat erakusten ez, eta, gimnasia batea jutea, eta pila guzta ez lagunekin jutea. Baina, azken aldin bat eta beste, ezin izan de bereekin jun, eta bere biak jundia bakarrik. Eta azkeneko zian Laia eta Irene, eta ez dakizarik eta pesoka izian iten, ez dakit tricepsako, ez dakit sorru alda. Talako baten gizon bagertuatu zitzaien jimbro bat. Eta esan zien, ariketa hau ez da hola izate lantzen hau, eta hola ingo bat zenueke landuko zenukete hau, eta argita garbi, beren muskuluak aizean. Eta bere kontago zutenen pintxopoten parrez da hola, eta nia sardetu nintzen, esan, zebaz diozu ez zerbait esan. En plan, laguntza eskatu izut. Ez dizut laguntza eskatu? Bota pesa edo. Bota pesa. Ez dakit, irutzeze gimnasion badodela batzuk aldizutena erakutsi eta ondo, irutzeze jarrera hon batekin, baina honek ondau ziaten bezala gizon honen aizombre muskulok erakutsi, bineskau erakutsiko hien nola iten dan. Eta ondo izian iten, igual ez duten tricepsain, aizian nahi eta sorbalda iteatikan, ez dakit nola esan. Bueno, gimnasion mundun muitzegianek, hau ez dautze deu. Eta horregatik ere jende asko ez da usartzen gimnasiora jutea. Normal. Badago hemen pixka bat gurpil moduko batez, jende lodiak ez du gimnasiora jun nahi zelotxa ematen dio eta barra egingo dute eta etorriko zait norbait esatera eske gaizkiari zara hau egiten eta orduan enaiz juten gimnasiora eta orduan ez dut argaltzen eta orduan berri enaiz juten gimnasiora eta orduan eta hortxe sartuta. Bai, eta nien ez izaten beraien gimsitza. Eta beraien saiatzen naiz, pixka bat autoestima egin eta juteko eta seguriadekin. Ni juten nahi seguriade batekin, ja? Beste adibide bat baite mansplaining izango da nire amai gertatu zaiona urte askotan. Berak nire familian eraikuntzarako materialen enpresa bat dakau. Eta urte askotan nire ama egon da pabello jaundi baten, bera bakarrik, eta bezeroak etortze zian, eta berak tratatzen zuen beraiekin. Eta, egun baten etorri izan, ez da, kamioneta bat, o kamioi bat betetzea bezero bat, eta nire ama atea zan, kaixo egunon, bai, eta segurazki maiazoa izango zala, ez dakit, eski pia guztia ez daititzoi, ze urtetan maiazoa entzun den ere etxen. Zer maiazoa? Maiazoa bada, hola, pieza bat, ez dakit nola esan. Bakite, burun daukete, eta ikusin dute, baina ez dakit... Metaliko hola gurutzatua? Sare metaliko... Bai, oida. Ados. Estiloi. Eta etorri zan, eta zan kamioneta kargatzeko materialakin, ez? Eta galdetzeie. Eta zene kargatuko egu. Zuk, eta nire ama. Berba, noski ba. Nire ama, hola, gaina takoiakin da, presentziakin esan zion. Handage, txiko, hartu zun femitxa, da kamioneta betetze, dio, bortxe. Eske gaina eraikuntzako sektorea. Karo. Oin ere ustez beste bada. Zu kargatu bazu? Bai, kargatuko izu femitxakin, eleante. Eta horrelako beste 11, baina guk 11 ez, 12 pasata ditugu dagoeneko eta azken ordukoaren bila egin behar dugu estudio zentraletara, euken elarrarte mila esker, eta datorren ere arte. Zuei, aherurren antzik hartzeten. Hori da, Julen datorren azter arte, goiure zeizarandia bihar arte, eta gu bagoa zentzuliok bihar goizeko 10 eta 5 hementxe, naiz irratian, bigarren kafe hartzeko prest. Keep calm and bigarren kafea.